Eguerdion. Bigarren txandari ekingo diogu, eta lehen esan bezala, pixka bat maitasun politiko horretatik Jone Arrazola jarri do oin bat, aipatu donen Naparraren kantoiko kalea, ez da, nola ekimen batek, aktivitate batek, jende bate gorputz batzuk, leku bati izena eta izaera eta identitatea eta ekartzen dioten, ez da. Orduan, orain egingo dugu lotura hori ja zuzenago, ez da. Alegia, eraikitzen ditugun eta bizitoki ditugun leku guzti horiek zehar eman duten maitasunaren ideologiarekin. Eta horretarako hemen dugu Oiane Ruiz. Oiane Ruiz arkitektua da, bilbotarra da, baina badira ja urte batzuk Madrilen bizi dela. Arkitektura eta aktivismoa paraleloan edo elkarlotuta daramatza, eta feminismotik ere asko edan du, eta horretan ere asko ibiltzen da, pixka bat hiru adarra hauek lotuz. Kooperatiba bat du arkitekturakoa, eta hainbat kolektibotan ibili da. Interesgarria da esatea, Madridera joan zela hain zuzen, Carmenak udala hartu zuenean, eta bertan jardun duela bertako kultura alorrean, ekipamentuen kudeaketa eta horren inguruan lanean. Eta, berak esplikatuko digu, ez da, baina nolabait eraldaketa soziala eta hirigintzaren eraldaketa, lotura horiek nola ematen dian, zergatik eman behar dian, da hori guztia azalduko digu, hain zuzen, maitasunaren ideologia eta hirigintzaren arteko lotuneak izeneko hitzaldi honekin. Beraz, zurea txanda. Eskerrik asko gonbiteagatik, eskerrik asko ere bai, ona etortzeko aitzaki bat izan delako, eta Madrilen bizita eskertzen da, lanera ona bueltatzea. Eta gero eskerrik asko ere bai tematikagatik, ez? Gu feminismoetara hirigintzan lanean damazkigu urte pilo bat, baina zehazki maitasunaren ideologia eta guzti hau, lehenengo aldiz forma ematen diot, edo forma ematen diogu hitzaldi honetan, ez? Eta, netzako bakizuet txarla bat prestatzen duzunean, beti datoz tensioak eta nervioak eta horrek behartzen zaitu gauzak irakurtzen, gauzak ikusten, eta beti da hitzaki hon bat zu ere zure burua berritzeko, gauza berriak ikusteko, edo replanteatzeko lan ibilbide honetan ze gauza egin ditugun, eta nola ikusi izan ditugun, ez? Nik txarla azteko, bai gustatuko litzaidake egitea dinamika txiki bat, eta da, txarla hau prestatzen nahi nintzala, eta askotan datorkit burura Ruperren abestia, ez? Zaindu maite duzun hori. Ez dakit hau nola egiten da. Pantalla. Ez. Ikusteko. Abesti honetan, netzako trebatzeitulako bideia eta da maitasuna eta zaintza, ez? Eta nik usteot, azkenean, Loreak aipatu ditula maitasun ideologiaren eraikuntza eta deseraikuntza ideia nagusiak, eta pixkat bide bi honek agian batera egin behar ditugula, maitasunaren ideologia berri bat eraikitzen gu askeago, libreago eta beste gizarte eredu bat planteatzea, eta beste alde batetik deseraikuntza bat eman behar dela maitasunaren ideologiaren sustraietan, ez? Guk esategu askotan hirigintza azkenean forma eta funtzioak lantzen dituela, guk plan bat edo proiektu bat edo azkenean forma eta funtzioen inguruan ari gara bueltak ematen proiektuetan. Maitasunaren ideologiarekin lotuta interesgarria da hirigintza ze forma eta ze funtzio dagozen edo zelan gauzatzen diren forma eta funtzio horrek gaur hemen. Askotan hirigintzan eta proiektu urbanoetan edo arkitektura proiektuetan hemen eta oraineko momentu honetatik
aurrerako begirada bat ematen dela, baina askotan ez da aztertzen hemen eta orain momentu honetan ze gauzak dekogu zen, ez? Eta aurrera joateko edo aurrera begirada hori, aurrerako begirada horretan ze gauza motxilan sartu behar ditugun eta ze gauza baztertu behar ditugun, ez? Askotan arkitektura eta hirigintza tresna tekniko apolitiko bat bezala ikusten da, baina ez da horrela, ez? Azkenean gu planteatzen, formak eta funtzioak planteatzen ditugunean, hirietan, lurraldean, auzoetan, herrietan edo etxeetan, guk isladatzen ari gara ideologia bat edo bizitzeko modu edo egitura bat, ez? Orduan, ariketa honetan ni planteatu nahi nuena, zan zuek, ni entzun baino lehen egiteko 5 minutuko hausnarketa personala bat honen inguruan, ez? Ze gauzak zaindu maite duzun hori paper laranjan dagoen kristal horretan, ze gauzak zelan eman nahi ditugun harremanak lurraldearekin, hiriarekin edo hirian, auzoarekin edo auzoan, etxean edo etxearekin edo gure gorputzekin, ze harreman izan nahi ditugu, nun eta nola, ez? Eta gero zaindu gorroto duzun hori ekarri dut ere bai, alde batik, abestian esaten duelako, eta beste alde batetik ebai, iruditzen zaidelako, ebai, igual importantea, Loreak aipatu dunean Mariluzek esaten dula, ez, maitasunari buruz, edo gure maitasun harremanei buruz, edo harreman emozionalei buruz hitz egiten dugunean sortzen diren bildur horiek adierazten dutela zenbateko sustrai ideologiko, politiko, potente dagozen hor, ez? Eta orduan, zaindu gorroto nuduz duzun hori nik uste dut arretaz begiratu behar diogula nun dagozen bildurrak edo aldaketerako erresistentziak irudikatzen dugunean zainketa edo maitasuna lurraldearekiko, hiriarekiko, auzoarekiko, etxearekiko edo gure gorputzeekiko. Orduan, oain manatzen ari dia postit batzuk, ez da denetan ideia bat eman behar, baina bai, pixkat 5 minututan pentsatuz, ze ideia datorkizue, bai, zainketa positiboan edo etorkizunari begirako, harreman horietan nola eta zelan landu nahi ditugun lurraldean, hirian edo lurraldearekiko, hiriarekiko, auzoa, etxea eta gorputza, edo gugeu, eta ze bildurrak edo ze resistentziak egon aldirezen aldaketa horrek emateko. Orduan, 5 minutu emango dizuet, ni bitartean komunera no, zeleno kola hundia honda. Eta hori nator. Maitasun ideologia behin ja esplikatu dela polizian, ez? Gora bera, orduan, ze nolako harremana izan nahi dugu, edo nola zaindu nahi dugu, nola eman nahi dugun harremanak lurraldean, hirian, auzoan, etxean eta ez dira denak jarri behar, bata lurraldean jarriko du, bestea auzoan, bestea etxean. Ze nolako harremanak irudikatzen ditugu hemendik aurrerako begira horretan, zainketa
eraldatzaile eta askatzaile bat adibidez, markoan, eta ze erresistentzia ikusten ditugun espazio bakoitzari lotuta. Oiane, igual adibide bat jarri dezakezu. Igual, tak, nik hau jarriko nuke hemen. Badidez, nire kasua, nik egon nire kasua personalean, ez? Nire jako adibidez, ama izatean, etxean, mundurrak ateratzen bakarra beraz ditu, baina ala nagusiz ere, ez nuen topatzen alternatibarik, ez nuen topatzen beste familia osatzeko beste, espazio desberdinak. Nire eredu aldatzeko espaziorik ez duen aurkitu. Nola azkenean espazioan behartu ninduen, nire harremana forma batera egokitzea. Edo, orduan nire bidez etxean, zaitu maite duzun hori, nire gustatuko litzaidake etxea eremu pribatu bat bezala ez ulertzea. Edo dependentziak, ez? Azkenean ze dependentzia landu nahi ditugu, lurraldearekiko edo auzoarekiko, zer da auzoa? Auzoa da forma, auzoa da gizatalde bat, ez? Ze dependentzia landu nahi ditugu, edo ze dependentzia ditugu landu nahi, ez? Haien mugikortasun ereduan lurraldearekiko begiratzen, ez? Azkenean, mugikortasuna eskubide batetik behar batera pasada da, ez gure gizarte modernoan, da horrek zer egiten digu guriaz, no? Azkartzen gaitu, ez? Edo hiriak nola asumitzen dituen lan komunitarioak, ez? Lan komunitarioak edo sare, zainketa sare horrek sortzen dituzten lanak, hiriak bere gain hartzen ditu, ez duen ematen dira. Azkenean behartu zaitu zainketa lan asko individualki bizitzen eta agian hori dela 50 urte individualki bizitzen da bai, eta hor behar hiriaren formak badu. Bai.
oso ondo, ez? Bueno, gero pizkat nire hitzaldia amaitzen dudanean, joango naiz eta pizkat irakurriko dugu, bai, no? Izteko horrintziko ditugu lehenengo hausnarketak, abiatuko naiz nire txarlarekin eta ikusiko dugu gero ze gauza atera diran edo nola ikusten ditugun, ez? Bueno, hirigintza eta maitasuna, lehen esan duan bezala, hirigintza ekintzetan edo ekintzetara mugatzen da, ez? Esan duan bezala, gaur hemen orainetik aurrera, ze ekintza, ze transformazio, ze formak sortuko ditugun, ez? Gaur eta hemen hau ondo ulertu barik. Gaur eta hemen hau ulertzearen importantzia nagusia da emakumeontzako, nagusia da gizarte eraldaketarako, ez? Azkenean, orain dela hilabete batzuk ikusi nun bideo bat Laura Freixas idazlearena, jartzen baduzue Laura Freixas Círculo de Bellas Artes, beak hitz egiten zuen amatasuna literaturan duen papela edo ez papelarena inguruan, ez? Eta beak, oso hausnarketa nik uste interesantea botatzen dula, eta beak esaten du, injustizia emakumeekiko egunero bizit ditugun injustizien aurrean, lehenengo pausua dela gauzak ulertzea, ez? Eta orduan, ulertzea eta orden baten sartzea, ez? Beak esaten du belaunaldi bakoitzean erronka bat planteatu behar dugula, eta beak esaten du bere belaunaldian, beren ustez, erronka dela seinalatzea edo identifikatzea, beak esaten du bezala, el estado de las cosas, ez? Eta falso neutrala hori, androzentrismoa, gizonaren zentralidadea eta poterearen no esaten da, monopolioa adieraztea, argi azaltzea, ulertzea, ze beak esaten duen bezala, ulertzen badugu esplikatu dezakegu, zabaldu dezakegu, eta beste batzuk ulertu aldute gaur eguneko, hemen eta oraineko momentu honetan gauzak nola antolatzen ari diren, eta hemendik eta aurreako aldaketak edo gure apostuak nun, edo gure energia eta denbora nun jarri behar dugun, ez? Eta orain eta hemen maitasuna eta arkitektura, edo maitasun ideologiak eta hirigintzak ulertzeko adibide asko ekarrian nituen, baina nik aukeratu dut adibide bat. Eta da, atzo arte edo herenegun arte feminizidioa estatu espainolean nola eta non eman den honi errepaso bat ematea. Orduan, ni bakarrik egingo duena orain da esatea eraildako erail dituzten emakumeen izenak, nun eman den erailketa eta norri izan den emakumea hilduena, ez? Lehenengoa izan, herenegun arte 27 ziren. Lehenengoa Rebeka, etxe bizitzan eraila, bikoteak eraila. Leonor, etxe bizitzan eraila, senarrak eraila. Izen ezagun gabeko 3. emakumea, zaharretxe baten eraila, senarrak eraila. Soledad, kotxean, bikote oia. Rebeka, etxean, bikote oia. Rosa, etxean, etxeko sotoan, senarrak eraila. Kelly, etxean, bikoteak eraila. Rosa, 8. etxe bizitzan bikoteak eraila. Daria, etxe bizitza bikoteak eraila. Seila, etxe bizitzan bikoteak eraila. Estrella, etxe bizitzan bikoteak eraila. Gloria, etxe bizitzan senarrak eraila. Maria Jose, etxe bizitzan senarrak eraila. Maria, etxe bizitzan senarrak eraila. Izen ezagun gabeko
15. Etxe bizitzan senarrak eraila, Nelea etxe bizitzan senarrak eraila, Maria etxe bizitzan bikoteak eraila, Irene etxe bizitzan bikoteak eraila, Silvia etxe bizitzan bikoteak eraila, Lourdes koba baten senarrak eraila. Juana etxean bikoteak eraila. Lilium etxean bikoteak eraila. Piedad etxean bikoteak eraila. Beatriz etxean bikoteak eraila. Ana Lucia etxean senarrak eraila. Mónica etxean bikote oiak eraila. Piedad etxean bikoteak eraila. Romina etxean bikoteak eraila. Izen ezagun gabeko kauda feminicidio intimo no ofizialen artean bigarrena. Etxean eta senarrak erailda. Juana etxean bikote oiak erailda. No intimos dira familia barruan ematen ez direnak. Hemen Janet etxean gizon batek erailda. M.L. taberna baten gizon batek erailda. M.L. bere bikotearekin gatazka bat izan zuen kalean, taberna baten sartu zen laguntza eske, eta tabernariak bortzatu eta erail izan zuen. Izen ezagun gabekoa etxean eta semeak erailda. Maria Soledad etxean eta semeak erailda. Gloria Francisca etxean semeak erailda. Liset kalean zeuden Liset eta bere arreba, eta etxetik bere famili politikoko beste gizon batek erail zituen biak, Liset eta Montserrat. Eta Angela etxean eta semeak erailda. Niretzako ariketa hau gogorra da, baino ariketa hau egin nuenean niretzako argi uste ditu arazo bideko guzela momentu honetan. Eta arazo horiek simplifikatuz bi izen topatze ditugu, ez? Alde batetik senarra edo bikotea, eta beste alde batetik etxea. Osa, erailketen 80% baino gehiago etxeetan ematen da. Orduan, alde batetik, maitasun egitura ugalkorra familia, funtzioa, ez? Guri dagokion funtzioa, funtzio horretan arazo bat dekogu, eta beste alde batetik, elkar bizitzerako espazioa, edo forma, arkitekturaren forman, ere bai arazo bat dekogu. Nik uste dut lehenengoak familiak egia da, feminismotik landu izan dala, ez? Hor bai dekogula begi bat jarrita, baina forman, espazioan, etxean, nik uste dut ez diogula begiratzen formari, eta nik uste dut ez dela kasuala, ez? Azkenean datuak ikuste dituzunean, zeo zer pasatzen ari da etxeetan, ez? Barkatu. Guk esaten dugu hirigintza eredu ekonomiko eta sozial baten forma dela, gure kasuan eredu kapitalista eta patriarkalak behar dituen funtzioi erantzuten die hiriaren gaurko formak, ez? Eta guke bai egiten duguna da hirigintza modernoari, aurreko mendeko 30 hamarkadan pizkat eraiki izan zen hiri modernoaren ideia horren kritika egiten diogu, naiz eta momentu horretan nik uste azterketa zabalago bat egintzen, gero benetan isladatu izan dana hirigintza praktikan honen berzio pobretu bat izan da, eta gaur egun hirigintzan batez ere lantzen dituguna da forma, arauak, estrategiak, tresna teknikoak, epeak, inbertsioak eta espazioak, ez? Eta alde batera gelditu da, nik urbanidadea edo urbanidad deitzen dio dana, eta da azkenean da proiektu soziala, ez? Ze proiektu soziala nahi dugu garatu, ze funtzioak nahi ditugu garatu, hiriaren, auzoaren, etxearen forma horren barruan, edo forma horrek zeri erantzun behar dion, ez? Eta hor, momentu honetan, gure ustez, faltan dagoena da gizarte itun bat egotea, pakto sozial bat egotea, esateko zeintzu dira hemendik aurrera landu nahi ditugun erronkak etxe bizitzan, auzoan, hirian edo lurraldean, elkar bizitzarako tema guztiak, edo eguneroko bizitzan edo lan erreproduktiboa guzti hori hirigintza tresnetatik kanpo gelditzen delako, proiektu politiko edo ideologikoa, niri askotan aurkezpenetan ez dute, oian eda hirigintza eta aktivismoa hor artean mugitzen da arkitekta bat, ez? Eta ni askotan ez dut, bai, ni ala naiz, egia da, ni arkitektua naiz, hirigintzan egiten du lan, feminista naiz, etcétera, ez? Baina neske ni aurrean ditudanak instituzioetan askotan ere bai dira aktivistak.
Dira poligono industrialen aldeko aktivistak, dira infrastrukturen aldeko aktivistak, dira, ez? Dira etxe bizitzaren privatizazioaren aldeko aktivistak. Lo que pasa que hoiei ez zaie izena jartzen. Hoi ez da politikoa, ez da ideologikoa. Baina gure ustez bai. Osea, gu, lo que pasa que esaten dugu, goaz de frente, ez? Ez gu nahi dugu hirigintza feminista eta soziala lantzea. Hau da gure proiektua. Gu ez dugu nahi zuek lantzen duzuen hirigintza proiektua, edo hirigintza tresnak, edo, no? Gu beste modu baten landuko ditugu proiektuak, pentsatzen dugulako beste modu batetan lantzen diren proiektuak funtzio eta forma desberdinak sortuko dituztela, ez? Gero, proposamenak, askotan egiten dira espazio publikoak edo planak edo proposamen barik, ez? Egiten da plaza bat, baina zein da, zer da proposatzen dana? Gizartari ze proposatzen diogu espazio honetan, edo kale honen eraldaketan, ez? Proposamea pentsatu zure bizitza badaukagu, denbora honetan, gu ze proposamen botatzen diogu, eta gainera askotan dira proposamenak eztabaidarako, ez dira proposamen, ez dira egi itziak, ez? Gero gatazkak, hirigintzak ez ditu, gatazka baten aurrean, bai erreakzio bat egoten da askotan proiektuekin edo planekin, baina ez ditugu gatazkak barneratzen. Ez ditugu pentsatzen ze gatazka sortuko diren, ze gatazka dekogu zenoin, eta ze gatazka sortu aldiren, eta gero hori gure espazio edo kale edo plazetan edo hirietan nola landu alditugun gatazka horrek. Gero ekintzak eta denborak. Ze hirigintza eta proiektu askotan dira gauza estatikoak, ez? Dira gauza fisiko estatikoak, eta ez da hori. Askotan plazak edo etxeak izan aldira, zuk ekintzak proposatu ditzazkezu, ez? Adibidez, generorik gabeko etxea lantzen denean, esaten da, etxea izan behar dula bizitzako etapa guztiarekiko flexible. Orduan, ze ekintza egiten dituzun gaur, eta ze ekintza egingo dituzun hemendiko 20 urtera, eta ze ekintza, eta nola moldatu behar diren formak, zuke bai, aktibidade guzti horrek, eta gaur ikuste ditugun aktibidadeak bai, aldatzeko posibilidade izateko, ez? Eta gero denborak. Gure ustez oso importantea da, denboraren dimentsio hori aldaketarako prozesu baten ikusteko proiektuak eta planak, ez? Gu, gaur orain dekoguzen tresnak erantzuten diote hirigintza modernoaren ikuspegi bati, ez? Eta egia esateko tresnak kriston reparzelazioak eta kriston estel konplejuak emate dute, baina azkenean bi zutabe nagusi ditu, bata da klasifikazioa eta bestea da kalifikazioa, plan generaletan, ari naiz. Klasifikazioak, gure ustez, ez? Amaia Perez Orozko ekonomista feministak esaten duen bezala, ez? Kapitalismo eta patriarkaduak txanpon berdineko aldebiak direla, ez? Klasifikazioa, gure ustez gaur egun, erantzuten dio kapitalismoaren kapitalaren askundearen ideologia horri, eta orduan, plan generalak, de hecho ja, dia oso tresna obsoletoak, igual Euskal Herrian ez hainbeste, baina Madrid, Barcelona, hiria handietan, eta munduko populazioaren gehiengoa, 80% baino gehiago, 20 urte barru, hiri handietan biziko da, berez, erronka hor dago. Baina klasifikazioa askotan ikusten da. Hau da, lur urbanoa, urbanizagarria eta ez urbanizagarria. Punto pelota. Orduan, lehenengo dago urbanozentrismo potente bat, hau da, potere harreman potente bat dago urbanotik lurralderako begirada horretan, ez? Eta Jaio Herrerok esaten duen bezala, lurraldea ulertzen da, ez da ulertzen kontesto bat bezala, baizik eta soporte bat bezala, ez? Guk hiria handitzeko soporte bezala dugu lurraldea, eta ez gu hiria bizitzeko edo planteatzeko konteksto bat bezala, eta horbe bai komunak, ez? Bienes komunes, ez dakit nola esaten den. Ondasun komunak. Ondasun komunak, airea, ura, biodibertsitatea guzti hori nola harremantzen dugun gure proiektu urbanoarekin, hori ez da lantzen. Orain hasi dira mapetan kolore gehiago jartzen, baina gu hasi ginenean hirigintzan lanean zan urbanoa kolore baten, urbanizagarria beste kolore baten, eta ez urbanizagarria dala lurraldea zurian. Osa, baliorik gabeko, informaziorik gabeko eremu bat bezala, ez? Eta bigarrena da kalifikazioa. Kalifikazioa bai dator zuzenean hiriaren pentsamendu modernotik, eta hor egiten dena da hiriaren funtzioaren banaketa. Eta bereiek esan dute, leku batzuetan jendeak bizi edo lo egin behar du, etxeak,
jarri behar ditugu, beste leku batean lantokiak jarriko ditugu, beste leku batean konsumoa eta dotazioak, eta beste leku batean naturarekin harremana eta berdeguneak. Eta horrela eta guztien artean, errepide azkar eta superefiziente batzuk, ez? Gaur egun hori da astakeri bat. Baina badakigu astakeri bat dela, baina hirigintzak erantzuten dio eskema horri. Osea, gaur egun hirigintzan barruan ditugun tresnak ez di aldatu. Eta ez dute balio paradigma aldaketa bat emateko. Orduan, gure ustez, horbe bai, logika patriarkalak badu islada potente bat, alde batetik, banaketa honetan, banatzen dulako perspektiba produktibo batetik, ez? Ni etxetik ateratzen naiz eta lanera noa, gero kontsumitzen dut, eta gero haize freskoa edo landa batian botatzen naiz ordu erdi bat, ez? Baina, klaro, hirietako bizitza ez da horrela. Bueno, alik eta gehien, etxeak ez dira bakarrik lotarako. Badagoz persona, milaka eta milaka persona, nun besteen etxeak diren beraien lanpostuak. Eta ze baldintzetan ematen da lan hori. Klaro, hori ez bada publikoa, ez da lan eremu bat, lan eremu horretan sortzen diren eskubidetik kanpo gelditzen da eremu hori ere, bai. Psikologikoki, formalki eta errealki bai, ez? Guzti hau, pentsamendu dikotomikoari erantzuten dio Loreak esan duen bezala, ez? Pentsamendu ez dut jarri, pentsamundu dikotomikoa, kontra jartze ditu objektiboa eta subjektiboa dena, konkretua eta unibertsala, emozionala, razionala, abstraktua eta konkretua, publikoa eta pribatua, baloreak eta ekintzak, gorputza eta burua edo pentsamendua, literala edo metaforikoa izatea, ez? Eta guzti honetan, gizonaren gertaerak dira unibertsalak eta gizakia gizonarekin nahastu egiten da, narratiba guztietan, ez? Hauzan, bigarren arazoa, zerteko dekogu arazo bat alde batetik, pentsamendu dikotomikoak eta estruktura patriarkala sortzen dituen harreman modeloetan, eta bestalde batetik, bigarren arazoa edo erronka da elkarbizitzarako espazioak, ez? Harreman emozionalak leku baten ematen dira, forma baten barruan, eta seguruenik funtzio bati erantzuten, ez? Orduan, ezin ditugu ez dakatu bezala, ez? Gauza bat da, nire harreman emozionala, beste gauza bat da, nun bizi naizen edo nun bizi naizen horren zenolako formak dituen, eta beste gauza bat da, ze funtzio ematen didaten kanpotik bizi naizen formaren etxea, auzoan edo hirian, ez? Porque azkenean zu, nun bizi zaren, lana nun daukazu, nola mugituko zaren, guzti horrek funtzio baten barruan sartzen zaitu. Eta funtzio horren barruan, agian, askatasun, kuota gitxiago dekozu, zu nahi dituzun harreman emozional horrek sortzeko, ez? Azkenean, nun geratzen da harreman emozionala horrek ikusteko, sortzeko, eta espazioak eta denborak, ez? Punsiz dago kolektibo, arkitekten eta soziologen kolektiboa Punsiz deitzen dela, Katalunian lan egiten duten, eta honek, oin dela urte batzuk egin zuten lan bat, emakume talde batekin, eta zan erloju baten sartzei zituzten egunean egiten zituzten ekintza guztiak, ez? Eta nola denbora berean batzutan 2 edo 3 ekintza egiten zituzten, orduan egun batzuen egunak 26-27 ordu zituzten. Claro, hori da ekintzen, da como una ginkana, no, ekintzena. Baina hor ze denbora dakazu eta nun, ze espaziotan dekozu denbora bat zure buruari, no, izpilu edo zure burua izpilu baten ikusteko eta harreman emozionalak nola ematen ari diren ikusteko. Ba gutxi, ez? Eta gero, hau nik hauteskundeak eta gero, bueno, ni bakizue Madrilen bizi naizela ez, eta gobernu aldaketa eman da udaletxe mailan, eta atea zan artikulu bat, El Confidencialen deitzen zana, ¿por qué Madrid es de derechas, ez? Eta artikulu bat, como de peluquería, super, vamos, irakurtzen zula, hola. Baina oso interesantea da, porque artikulu honetan planteatzen da, azkenean Madrid, azkenego 20 urtetan edo 25 urtetan izan dela esperimentu sozial baten kanpoa, no? Campo de experimentación de un proyecto. Eta proiektu hori izan da liberalismoa eta individualismoaren proiektua, ez? Orduan, aztertzen da artikuluan. Eta zeintzu dira landu diren hildo nagusiak proiektu hau aurrera emateko? Balde batetik, osasun zerbitzu pribatuak bultzatzea, naiz eta ekipamendu publikoak izan, zerbitzua pribatua izatea,
hezkuntza konzertaua, ez dakit nola esaten den. Bai, hezkuntza kontzertua. Konzertaua bultzatzea, eta beste biak dira, hirigintza eredua eta etxebizitza politika. Osea, 4 zutabetatik 2 dira hirigintza eredua eta etxebizitza politika, ez? Hemen, bueno, irakurriko dizuet, porque da bastante... Gero esaten du bai, que ezkerra, osea, proiektu soziologiko honetan, ez? Liberalismo eta individualismoa txertatzeko proiektu honetan, que a la izquierda ni se le esperaba ni apareció, osea, ez dala egon, ez? Eta gero da, hemen dago, en los años anteriores de la crisis, un concejal de Las Rozas, de la Madrid inguruko herri bat, explicaba lo siguiente respecto a la norma de construcción de edificios de vivienda con un máximo de 3 alturas, recogida en la ley del suelo durante el gobierno de Esperanza Aguirre. Eta beak diño. Aquellas personas que viven en áticos con terraza y en bajos con jardín son potenciales votantes de derechas. Da maravilloso. Osa, da maravilloso, beraiek ze argi daukaten, ez? Osa, gure proiektu hau da, egiten dugu lurzoru legea hau bultzatzeko, eta gure planak eta gure herria... Eta ez hori bakarrik, hauteskundeak eta gero, El Paisek atera zuen kartografia dinamiko bat, nun jun altzinean kale ikustera, no? Botoaren gehiengoa, ze koloretakoa zen, dependeta ze usotakoa, eta ni behiratu gu bizi gara batanen, Casa de Campo ondoan, eta da herri, bueno, pues, obrero normala, auzo hor, bai. Ba hor, zan, Manuela Carmela lehenengo eta bigarrena Zoe. Autopistaren bestaldean, justo daude, urbanizazio itxia, piztinarekin, Bueno, ba hor, Ciudadanos eta PP. Osea, eta joan nintzen ikusten eredu, etxe bizitza ereduak, no? Nun ematen ziren, eta zan klabau. Ordu esatezu, klau, eske hemen aipatzen dena, artikuloan aipatzen dena, hola suertatzen ari da. Osea, ez da como alguien que le da un brote y dice, wow, orain ikusten naiz, harremantzen naiz gauza batzuk, que en realidad, bueno, son un poco casuales, ez. Hasi naizen gaiari lotuta, nik uste violentzia guztiak aztertzea premiozkoa dela gure kasuan behintzat, osea, nik uste dut esan duan bezala, harremanak feminismotik lantzen ari direla, no? Ez dakit ze puntutan gauden, hor eztabaida bat sortu alda, baina formak nik uste ez ditugu lantzen ari, eta nik uste violentzia guztiak aztertzea premiazkoa dela, hauek hiri edo herrien formarekin duten harremana ikusteko, ez? Eta hemen egin duan ariketa bat da, hau izan zen Montrealen duela, bueno, ja 20 urte bat, seguridade eta emakumearen inguruko proiektu bat egin zen, eta aztertu zituzten emakume herritarrak eta emakume teknikariak hirigintzari lotuta, eta eman zituzten paseo edo deriba pilo bat hirian, batez ere transporte publikoaren geltokien arira zen, osea, geltoki ziurrak eraikitzeko, eta lanketa bastante sakon bat egin zuten, eta beraiek azkenean aipatzen dituzte 6 puntu espazio batek seguridadea edo emakumeentzako segurua izateko. Bueno, todo esto entre comillas, baina bueno. Eta neri, iruditzen zait, azkenean pauta hauek interesgarria izan aldirela eztabaidarako edo gure formen edo espazioen feminismotik lanketa honetan abiatzeko, ez? Lehenengo gauza, ez di denbora eman itzultzeko, baina bueno. Lehenengo tema da, saber dónde se está y a dónde se va, la señalización, ez? Eta nik esaten dut. Gu badakigu harremanetan nun gauden? Edo non egon nahi dugun? Seinaleak ikusteko, no? Baditugu tresnak seinaleak ikusteko harreman batean ze gertatzen ari dan? Bigarrena da ber y ser vista, no? La visibilidad. Harremanetako ze parti dira ikusgarri, no? Nola performatibizatzen dugu harremana publikoki, eta gero harreman hori nola gauzatzen da eremu pribatuan, ez? Publiko eta pribatu, banaketa honek bai gu nola moldatzen gara, eta nola moldatzen dugu gure harremana ere bai, ez? Hirugarrena, oír y ser oída la concurrencia de personas, ez? Jendartean ematea harreman hori, ez? Etxe bizitza beti prest dago zabaldua izateko, begi eta belarri komunitarioak bertan gertatzen dena ikus entzun dezaten? Ba, nik uste ezetz, ez? Eta nik uste harremanak geroz publiko, gero, osea, harremanetan eremu publiko hori lantzea guretzako, emakumeentzako funtsezkoa da, askotan bizitzarako
bizial izateko bide bat izango delako, ez? Gero, poder escapar y obtener auxilio, la vigilancia formal y el acceso a la ayuda, no? Nik uste dut honetan, adibidez, violentzian bai eman direla pauso txiki batzuk, hau da, dago telefono bat, no? Mujeres supervivientes de procesos de violencia entzako etxeak sortzen ari dira, hor badagoela, como violentzian bai, baina ez beste potere harremanak ematen direnean etxeetan, ez? Horrek ez dira ikusten. Osea, ikusten da bakarrik violentzia zuzena eta fisikoa dagoenean. Besteak ez? Eta gero, vivir en un ambiente limpio y acogedor, la planificación y el mantenimiento de los lugares públicos, ez? Eta nik, claro, hau irakurtzen esaten zu, harremanetan zeinek mantentzen du el ambiente limpio y acogedor, ¿no? Mantener los lugares, los espacios, los tiempos, ¿no? Noren esku eta zelan zaintzen dira harremanak, espazio eta denborak, ez? Eta familia proiektu hau zeinek, no? Zeinek hartzen du ardura bezala, ez? Eta actuar en conjunto la participación de las mujeres en las políticas de seguridad, ez? Nik uste dut hau funtsezkoa dela, emakumeen sareak sortu behar ditugula profesionalki ere bai, etxe bizitza, auzoa, herria hau guzti honetan ematen diren harremanak aztertzeko eta forma berriak eta funtzio berriak izendatu ahal izateko hirian barruan, ez? Zaki nola doan demoraekin? Gaizki, ez? Jane Jacobs lehen aipatu da, izan da hirigintza modernoari kritikan gure ama edo, ez dakit, gure referente bat, ez? Eta oso graziosa da, Jane Jacobsi bere mugimendu Nueva Yorken autopista handi bat eraikina zuten bere auzoko plaza plaza apurtu edo esabatun behar zuena, eta orduan beak aktibatu zuen auzoan dinamika komunitario bat, resistentzia dinamika komunitario bat. Eta berari egiten zitzaion kritika zan, nola aldatuko dugu proiektua, nun bera ama bat da. Osa, zelan ama batek, no? Sartzen da, edo ama batek antolatze ditu erresistentzia guzti hauek, ez dauka entidade, ez dauka agentzia politikorik, ez? Ama da, osa, ama ez da ikusten agentzia politikoa bezala. Eta, bueno, 2 minututan, pizkat abiatzeko, edo nun ikusten ditudanik erresistentzia komunitarioak, eta nundik abiatu daitezke pizkat gure lanketarako proposamenak, ez? Alde batetik, nik uste dut 1986an Plaza Andreok egin zuenean hiribekatuaren mapa, izan zala lehenengo hiribekatuaren mapa, hor emakumeak antolatu egin ginean, kaleratera ginean, eta gure artean hitz egin genuen, eta hor adostu egin ziren eta seinalatu egin ziren espazio batzuk, espazio horrek gure bizitzak nola baldintzatzen zituen seinalatzeko, baina nik uste ere bai, importanteena izan dela, horrek zabaldu duen eztabaida, ez? Eta horrek, Laura Freisasek esaten zuen bezala, nola seinalatu duen el estado de las cosas, ez? Emakume talde batek antolatu dira, eta seinalatu egin dute hemen hirian, hau gertatzen ari da, ez? Eta ez hori bakarrik, baizik eta Plaza Andreok eman duen lan jarraia, ez? Aurreko urteko urrian, berriro, hirigintza eta begirada feministaren inguruko lanketa batean zeuden, ez? Niretako, eman behar baldin badut, eta zein izango litzake nun dago potentziala harreman, posibilidade, edo harreman aukera desberdinak sortzeko hirietan, herrietan, auzoetan, etxeetan, harreman afektiboetan, niretzako espazio komunitarioetan. Osa, nik uste dut benetan dinamitatu egin behar duguna da dikotomia publiko-pribatua eta espazio komunitarioak indartu egin behar ditugula, eta hor gu bebai agentzia dun persona bezala aurkeztu behar gara gure herrie edo auzoetan, ez? Hau izan zen, Abusu Bilboko eskola bateko ama talde batekin egin genuen, izan zen azterketa urbanistiko oso potolo bat, baina gero egun baten atera ginen kalera eta egin genuen ekintza bat, izan zen paso de zebra bat luzatzea eskolan aurrian, behaiek identifikatzen zutelako hori behar bat zala, eta egin genuen, eta adibidez auzoan debate hau plazaratzeko modua izan zen ekintzaren bitartez, ez? Guatea ginen, eta derrepente hor sortu zen eztabaida publiko bat jendearen artean ikusi izan zutelako, ostras, babaitu, porque urrunetik etzan ikusten papel batzuk ziala, urrunetik ematen zuen benetan paso de zebra hundituta zehola, ez? Eta hor, eta gero,
adibidez aurreko urtean udaran Pedagogias Invisibles elkarte bat dago Madrilen, eta Matadero nintzen tailer bat, zala hezkuntza eta feminismoa, eta orduan nik tailer bat, zan tailer evolutibo bat, 5 talde, eta talde bakoitzak gauza bat egiten zuen, eta deitu nion eskolaren madarikazio patriarkala, ez? Eta zan, aztertzea patriarkadoak nola, como una maldición, no? Eta diez, hemen ikusten diran bandera hauetan, lehenengo gauza nik esan nien, azkenean patriarkadoa da budu bat bezala, hemen, no? Daukaguna sartuta gurputzetan, egituretan, formetan eta espazioetan, eta oso importantea da ikustea nola, no? Irudikatzea nola dagoen sartuta, gero hori atera alizateko, ez? Zenik ez badakit oso ondo nola operatzen duen patriarkadoak nere gorputzian, nere etxian, nere auzoan, oso zaila da, gero horrek madarikazioak edo budu hori kentzea, ez? Edo sanatzea, edo ni pixka persona sano eta libre bat izatea. Gero, autogestioa, askotan hitz egiten da partizipazioari buruz, edo parte hartzeari buruz, Mila 20 urte damazki, ja, no? Es como que... Oin dela gutxi estik esaten zian, ja, gu, 40 pik urte dekogu zela, ja, gu, esan aldogu nahi duguna, osea, no? Osea, ja pizka libertate daukagu. Eta egia da, ni parte hartzea importantea da, baina nik uste, momentu honetan, politikoki estrategikoena da autogestioa. Gizarteak izan behar du agentzia politikoa eta subirautza autogestionatzeko espazioak, denborak eta proiektuak. Osea, ezin dugu denbora guztian galdetu, baina gu proposatu. Galdetu, baina gu lekua eman. Galdetu, baina guk esan nola egin behar duten. Osea, bai, osea, no? Baina nik uste autogestioa potentziatu egin behar dela pilo bat, eta gainera, nik uste bai ikusi behar dugu, eredu kapitalista eta patriarkalak bultzatzen dutenak zeri dioten beldur. Eta azkenean zeri horretan dago gure indarra. Eta gero, hau da pixkat adibide batez, gu Sopelan, Bizkaiko herri batean, lanen aitu ginen oin dela 4 urte, eta zan Sopelan percepzioa zan herria oso itxusia dela, eta orduan edertzeko prozesu urbanistiko bat, ez? Gero udalak esan ziku, bueno, a ber, dugu guk kale bat peatonalizatzeko dirua daukagu, ez jarri diogu titulu hau, baina, eta guk esan, bueno, eta orduan abiatu genuen prozesu bat, parte hartze prozesu oso potentea, kolektibo eta joan ginen zarrenetzera, joan ginen eskolara, ez? Bakarrik tailerrak suplanteatu baizik, eta zuke bai joan berton dagozen persona kolektibo edo talde desberdinekin lanean jarduteko eta diagnostiko on bat hemen eta orain nola gauden ikusteko eta ze gauza positiboak eta gero ze resistentziak ze bildurra dagozen aztertzeko. Eta gauza bat lehen du genuen lehenengo aldiz hemen, eta nik uste nahiko potentea dela da begirada apresiatiboa deitzen diotena. Ez bakarrik txarto dagozen gauzak ikusi, seinalatu eta horri soluzioa eman, baizik eta abiatu bebai gauza positiboak eta adibidez tailer hauetan lantzen zanandan alaitasuna, lasaitasuna edo edertasunarekin lotzen zituzten espazio edo ekintzak aipatzea eta planoan jartzea, ez? Seguretzako importantea zen horrek gauza positiboak udalera eramatea, ez? Nola jendeak nola ikusten dut da ze leku harremantzen dituen lasaitasunarekin edo alaitasunarekin edo edertasunarekin, eta gero hor ze gertatzen zen ikustea, eta gero hori nola trebatu edo nola egin saretu, ez? Nola saretu gauza positibo horiek herriaren traman, ez? Bueno, eta azkenengo minutuan. Emakumeak kale auzo herri zein hirietan bizitza eta elkar bizitza sanoa lantzeko premisak gure ustez izan aldirela. Alde batetik, gatazkak dagozela onartu, eta botere harremanak eta privilegioak identifikatu behar ditugula, konplexutasuna lantzeko tresnak, proiektu bakoitzean landu beharreko erronkak identifikatu, eta amankomuneko perspektibatik tresnak eta estrategiak finkatu, ez? Dimentsio, proiektu liberala, no? Beste pentsa modu batzuetatik proiektu liberalaren esperimento hori ikusita guk ere bai gure proiektuaren defentsa bat egin behar dugu, eta hori nik uste amankomuniko perspektibatik landu behar dela, ez? Etxearen eskubidea, auzolana, mugikortasun iraunkorra, gero bigarrena proposamen argiak, eta eredu feministatik errotzen den proiektu bat lantzea,
eta honek eguneroko bizitza eta lan erreproduktiboaren indarketa eta azterketa potente bat ekarri behar du, zainketa sareak eta geografiak, mugikortasun beharrak, autonomiak, autogestioa, dependentziak komunitatean eta bar, gero parte hartzea eta autogestioa, emakumeak protagonista, lanerako forma irekiak, talde lana, ebaluaketa, ez? Eta gero, laugarren puntua nik uste dana urgenteena, nik uste gaur oain arte oso plano kontzeptual batean lantzen ari garena, baina hori lurrera ekarri behar duguna, eta da publiko eta pribatuaren binomio faltsuarekin amaitzea, ez? Banakako markotik, amankomunerako da pasa, eta dimentsioa personala politikoa dela ikusitaz, politiko eta personala eta pribatu eta publiko hori berdefinitu eta beste eskalak, beste bizitzeko moduak landu behar nahi baditugu, bizitzeko eskalak eta formak sortu behar ditugu. Dauda guztia. Oso ondo. Amaitu baino lehen. Irakurriko konentzuten da, ez? Irakurriko dizuen zaindu maite duzun hori lurraldeari lotuta hemen dago. Hemen agertzen da bizitza, lotura ekosistemikoak landu, metabolismo urbano eredua landu, bestearekiko aitorpena eta errespetua, elikagai zortzaileak zaindu, natura, sare komunitarioak, hau lurraldea eta hiriaren arteko espazio honetan, zaindu lurraldea, etxea, parte hartzeko tokia, hiria, jolasleku bezala, elkarrekin topo egiteko lekuak, hirian zaindu nahi ditugu sareak, aurrak eskolara gurasorik gabe lasai eta seguru joan ahal izatea, lagunekin edo gelakideekin adibidez, merkatuko giroa, saltzaileekiko hurbiltasuna, herrian ibiltzeko espazio peatonalizatu konpartituak, sozializatzeko elkarrekin topo egiteko aitzakia, kultur mugimendua sortzeko lekuak, zaindu maite duzuna, herria, herrikideen zaintzak partek hartzea, leku segurua, etxeaz gain, herria ere izatea, edo hiria. Auzoan, auzokoekin harreman gertukoak zaindu, esperientziak konpartitzeko gune bat sortu behar izan dugu auzoan, kalean egin genezake, baina ez gara ausartzen. Kalea bizikidetza eta zaintzagunea sortu. Zaindu nahi ditugu giza harremanak, zaintzako konpartidua, auzoan dauden elkarteek antolatzen dituzten ekimenetan parte hartu, auzoan zaindu nahi duguna da trukea, elkarrekintza, independentzia sareak, auzoan emakumeon arteko babes sareak osatu, auzoan elkartrukerako espazioak sortu, harremanetan oinarrituak, auzolanean oinarritzen den komunitatea, auzoaren parte hartze dinamizazioan lanean aritzeko beharra dago, zaindu nahi ditugu harreman sareak, indartu komunitatea sortu izan. Elkarren zaintza, ardura kolektiboekiko konpromisu partekatua eta beldurrik eza, zaindu nahi dugu jende sarea, tabernazuloak, desagertze ardagozela, sare sozializazio guneak, taberna eta parketik ama bikotekidea izan gabe, ni neu, etxearen zaindu nahi dugu askatasuna etxean, sukaldeak etxeetan zentrua berreskuratzea elkarbizitzarako aldaketa, etxeko atea beti irekia akentzeko ziurtasuna landu, etxean elkar laguntzan oinarritutako komunitate batean bizitzea 5 lagunekin gara. Elkarri ikusteko aukera, intimitaterako aukera, no? Hori landu. Laguna konbidatzeko tokia, aukera. Maite duzuna,
Jope. Jode, ni letra hau ezin dut, Etxean baldintzak imposible. Eta ni neu erabakitzeko ahalmena uste dut, nire buruari denbora eskaini, askatasuna entzutea, emozioen hiria onartzea, sare sozializazio guneak, tabernak, elkarren zaintza, eta orain gorroto edo resistentzia edo bildurrak edo nun ikusten dugu zen ikusiko dugu, lurraldea aisialdira bideratzeko dakarren lurraldearen pobretzea, beldurra. Zaindu natura, ohitura, jendearen beharrak, nahiak, desioak, errespetatuak izan daitezen. Zailtasunak, erabaki politiko neoliberalak, jendea kanpoan utziz. Franks hitz egin beharra. Frantsesez? Frantsesez hitz egin beharra. Lurraldea eta etxea giza harremanaren osotasuna arautzen duen hetero araua eta bikote eredu nuklearrak. Hirian antolaketa jerarkikoa berpentsatu lan, etxe, administrazio, hezkuntza espazioetan. Interes ekonomikoak alde beharrekoak. Zaintza espazioak desagertzen dira logika produktiboaren mesedetan. Turismoaren kontrako ekintzak landu beharko dira, ezta. Eremu publikoaren impersonalizazioa, erresistentziak, autoa, esia, itxia, gordea, ezin konpartitu kalea. Zaindu guneak, bizitza eta zailtasunak turismorako parke tematikoak bihurtu dira. Bertakoak kanpora bidaliz, arrotzak bihurtuz, interes ekonomikoaren menpe. Dena batera zaindu nahiak, familia, bikotea, lagunak, lana, nire buruarekin egotea edo, estresa. Etxean, erresistentziak, jabetza, berdin egonkortasuna, nire espazioa, gure espazioa, konpatibilizatzea, taldean bizitzen lasaitasuna aurkituz, familia eredu betikoa, familia eredu nuklearren araberako konfigurazioa, eredu zurrunak eskaintzen zaizkigu eta bestelako alternatibak sortzen laguntzarik ez, etxean beldurra, etxea txukuntzeko astirik ez, kanpoan ardura gehiegi hartu ditudalako. Eta ni neu, beldurra ere bai, zaindu gorroto duzun hori, ai ama, abertzu ulertuzu, no? Ezkau da... Kalean atzera begiratu barik, ibili, espazio guztiak lasaitasunez transitatu, auzokidea zaintzeko gaitasuna, harremanak sortzea, inbasiboa ez dena ulertzea, horrelako zerbait. Bueno, nik uste oso interesantea dela, batez ere nik uste zaindu nahi duguna harreman handia dulako sarearekin, komunitatearekin, ez? Eta horrek sortzen dituen askatasunerako aukerak, eta hemen gorrotu duguna da pixka bat nola etxean jabetza, beldurrak, ez? Pixkat hori, ez? Funtzio eta formak lehen azaldu ditugunak. Mila esker. Bueno, eskerrik asko, Jane, oso interesgarria. Eta dano dakigun bezala gai honek adar asko ditu eta horre ere zuek jarri dituzue asko eta nik lehen bat buruan nuena eta aipatu ez duana eta da hirietan turismoarekin eta gentrifikazioarekin gertatzen ari zaiguna hementxe bertan, ezta? Hori ere bada
zerbaiten adierazle, ez da, eredu baten eta harremantzeko modu baten eta guztien adierazle. Bueno, orain, goizeko azken txanda, atzerapenarekin goaz, baina, bueno, ez dakite, espero presarik ez duzuela izango eta goseari usteko gaitasuna izango diozuela, dena atzeratuko dugu eta dena ingo dugu, ba, bueno, aldela denbora duin bat eskainiz. Bueno, orain Leire Milikuak hitz egingo digu. Leire Milikua Badinokoa da, hau ere arkitektoa. Eta, bueno, nik esango nuke bi adarbentzate asko landu ditula, bat genero berdintasunetik begiratutako arkitektura, eta azken aldian oso zentratuta dago edo agroekologian eta horri begirako arkitektura eta egiturakuntzan, ezta? Aldiri aldizkariko kidea da, eta lehen esan dudan bezala, ikastaro hauen antolakuntzan laguntzaile. Gaur ekarriko digune hitzaldiak arkitektura, desira eta sexualitatea du izena, eta bueno, berak esplikatuko digu hori nola uztartzen duen guzti hori, ezta? Eta nolabait, bueno, hori da, ez? Gorputzak garen enean, baina ez gorputz neutroak, baizik, gure karga guztiekin, hori espazio publikoan, geure desirak eta geure gorpuztasun hori nola lotzen eta ze gatazketan edo ze loturetan ematen den. Da, bueno, horretarako Bartzelonan orain da urte batzuk egintzen esperientzia bat oinarri hartuko du. Edo zunean lehi. Eskerrik asko Lorea, bueno, eskerrik asko aurrekoek esan duten bezala, azkenean halako jardunaldi batzuei toki emateagatik, pixkat eta honekin lotuta dago baita nire gaurko jardunaldia lehen komentatu duzun krisi momentu horretan, forma emote hortan, igual Loreak beldur apur bat bazen eukan, lan arkitekturatik edo espaziotik planteatuta dena arkitektoz beteko zen eta gainerakoek ez zuten ezer ulertuko eta bizkat niretzako oso interesgarria zen baita transversalizazio hori ematea, da ikustea zelan denak egiten duen parte eta eraikuntza kolektiboa dela literalki azkenean. Eta horren barruan, Loreak aipatu duen bezala, nire espezializazio arloa edo, da landa eremua, elikadura sistemak eta guzti horrekin lurralde eraikuntza hori. Baina, uste nuen beharrezkoa zela, eskala makro horretatik ez, eskala intimo batera jaistea, gai hau kontuan hartuta, eta bueno, orain aldiriko kolaboratzaile naiz, baina ez nago ekipoan eta bere garaian, alea uniforma moterakoan generoa eraiki deitzen zena, deskubritu nuen, aipatu duzun erakusketa hori, eta iruditu zitzaidan, brutala. Azkenean, nola egiten zuen lotura hori, arkitektura, sexualitatea eta bien arteko, bi norabidetako eraikuntza hori. Eta orduan hori proposatu nion, zelan eskala horretara jaistea eta, bueno, ez hitzaigun inorru eratzen emateko eta ni nire burua aurkeztu nuen oso era ausartean, ze katalogo maravilloso badago erakusketa horrena, eta orduan, bueno, katalogoa birakurtzea da gaian master bat egitea bezala, eta nire asmoa da, humiltasunetik, bosgorailu lan bat egitea, eta gero, hemengo hausnarketa kolektibo honetarako, beste arlo hori ere bertan egotea. Orduan, behin hau esan da, eta barkatu, 55 minutu ditut, bai? Kronometroa, badazpada. Bale, orduan, behin hau esan da, aipatu dudan bezala, erakusketa honetan eta erakusketa honen katalogoa hartzen dut aritzat, hitzaldi hau egituratzeko, izenburua da 1000 metro karratu desira, benetan Bartzelonako CCCB-an hori gorpuztu zutelako 1000 metro karratu eraiki zituzten, 3 arlo hartuta, arkitektura, desira eta guzti hori 18. mendetik ona landu zuten arlo benetan irekiak jasoz. Data izan zen 2016 da 2017 artean, eta helburua zen arkitektoak, artistak, ikertzaileak eta bildu, arkitekturak eta espazioak desira sexualerako toki bezala zuten boterea aztertzeko.
Eta baita, fenomen horiek, biztanleriaren gaineko botere eta kontrol mekanismo papela nola jokatzen zuten. Genero estereotipoen sorreran ere zuten papera eta gizarte patriarkalaren indartze horretan. Orduan, erakusketa, zentroko arduradunaren hitzak dira, ezin da garaikidetasuna azaldu sexuaz hitz egin gabe. Horrela, 3 aipu, sarrera bezala, eta gero hitzaldian zehar ikusiko dugu nola aterrizatzen duten hauek. Gero, sexualitaterik gabeko arkitektura ez da existitzen, ez da arkitekturarik gabeko sexua ere. Hau Beatriz Kolominak esaten du, bera dela arkitekta baita, historialaria, eta aditua arkitektura eta komunikabideen arteko lotura horretan. Eta azkenik, esposizionetako komisarietako batek, bi izan ziren, Rosa Ferre eta Adelaide Decater, arkitektura gure sexu fantasien faktore erabakigarria da. Aipuak horrela nahiko rotunduak, horrela zigara. Orduan, erakusketa horren, gaurko hitzaldiaren abia puntua eta baita jarraituko dudan hildoa ero, batetik da, non dikokatzen da, 18. mendetik ona, 18. mende horretan antza hasi zelako espazioa esplotatzen ero, kutsu sexual horrekin. Eremua, hau ere garrantzitsua da esatea, mendebaldeko jendartean kokatzen delako, hau ez da azkenean mundu mailako tratatu bat, lehen aipatu dugun bezala, non kokatzen gara. Ikusiko da, nola proiektatu eraikiero irudikatu diren sexurako espazio horiek, eredu tradizionaletatik atera diren heteroarauaren kontrako erresistentzia burbuiatxo batzuk ere ekarriko ditugu, eta azkenengo zatian, eta horreatzen dizu eta hausnarketa, espazioaren desmaterializazioaren inguruan ere hitz egingo dugu, Azkenean, zer da arkitektura sexualitatarikiko harremanean, adibidez, ingurune psikosentsorial bat, beste modu baten erreproduzitu badezakegu, pixkat, hortik da. Hortaz, esan dakoa, espazioak balio zuen eta balio du, batetik botere adierazteko, bestetik balio dezake desioa bultzatzeko, eta era berean jokabideak kontrolatzeko ere, erabili izan da. Eta erakusketa honen sarreran, literalki, sartzen zinen eta irudi honekin egiten zenuen topo. Eta hau da, ledu arkitekto baten irudia, ze bere tesiaro zen arkitektoaren begia kokatzea, pixkat gozamen horren, sortzen duen horren gozamenaren erdian. Eta, apurtxo bat horrela ekarriko ditudan gauzak dira, nik uste kontzeptualki baita gaur egun iritsi gareneko puntu honetarako, pista batzuk ero eman aldituztenak. Hau da, sistema hau hemen ikusten duzuena, panoptikoa deitzen da, Jeremy Benthamek asmatu zuen, bera, Ingalaterrako nobleziako semea zen eta oso aurrerakoia, garairako, proposatzen zituen, gizartaren kritika erradikal bat egin zuen eta patriarkatua kritikatzeaz gain, esaten zuen emakumeen desberdinketa ez zela zerbait, ez zela gutxiagontasun intelektual bategaitik garai hartan asko uste zuten bezala, baizik eta hezkuntza gabezia bategaitik zela. Ez zutelako gizonezkoek beste aukera hezkuntza berdinera iristeko. Eta fiskat igual bi gauza nabarmentzekoenak ero ziren alde batetik proposatu zuela zergaitik ez gizonezkoek parte hartu etxeko lanetan, 1700. urtearen bukaeran, eta hori garairako zen kortozirkuito bat askorentzako, eta bestalde batetik izan zen lehenengoa ingelesezko ensaio bat argitaratzen homosexualitatearen alde. Bera konbentzituta zegoen arkitekturak jokabideak alda ditzakela, eta espazio hau planteatzen du, ikusten duzuen bezala da, eraikin zirkular bat, eta erdian dago dorre bat. Orduan, dorre horretan kokatzen da pertsona bakarra.
daukala horrek, 360 gradutako ikuspegia. Eta, honen oinarria zen, berak ezagutu zituen garaiko kartzelak, da iruditzen zitzaion hain negargarria zela egoera, espazialki duina zen proposamen bat egina izan zuela. Da orduan, pertsona bakoitzak zuen bere gelaska, eta gelaska honek zituen bi leiho. Bat, kanporantza argi naturala sartzeko, eta bestea barrurantza. Eta, klar, ze gertatzen zen? Justamente, espazio honek albidetzen zuena zela, barruan bazaude, kontra argia gaitik, perfecto ikusten duzula bertakoaren silueta. Eta, berak esaten zuena zen, kontrolatuak izan daitezkela uste dutenek, kontrolatuak baleude bezala jokatuko dute. Orduan, pizkat bilatzen zuen, violentzia eza eta halako autorregulazio horretatik, perbertsoa ere badena, beste alde batetik, horregaitik Foucaultek esaten zuen bioboterearen aitzindaria edo aita zela, ez? Gorputzak menperatu eta biztanleria kontrolatzeko, jarreren arautzarena. Orduan, itzultzen gara berriz, Leduzen begi honetara, arkitektoaren begia erdian kokatze horretara, eta, hau ere zen beste pertsonaia bat, gainera erregimen zaharraren favoreak zituena, eta oso ondo kokatua eta agian horrek ematen zion lizentzia baita, garaian oso normalak edo ziren planteamendu batzuk egiteko. Berak hiri idealaren proposamen bat egin zuen, eta pixkat ideia hori mantentzen zuen, ez? Hau adibidez, litzateke, erradial antolakuntza horretan, hau izango litzateke lantegi batekoa eta erdian legoke zuzendariaren etxea. Eta berak beste pausu bat egiten zuen, esaten zuen. Erdian dago kontrolatzeko, baina baita ikusten duen hori bere horretan bada gozamen iturri bat. Berak horrekin, tesi hori edo plazaratu zuen. Bera ere sinestuta zegoen guztiz arkitekturak zuen boterea aldatzeko jendea, gizartea eta zoriontasuna sortzeko, eta etika sexual berri bat proposatu zuen gizarte mailan, zentzumenen autonomian oinarrituta. Eta berak esaten zuen, estatuak egitera atrobitzen ez dena arkitektoak egin behar du. Holan, humila. Eta orduen, zer esanik ez, hau gainera garatzea iritsi zen, baina erdia, hor ikusten duzuenez, eta bere hiri ideal horretan proposatzen du eraikin bat dela sexurako tenplu bat, oikema deitzen zen. Ze, bere ustez, hori bazen gai bat, egon behar zena oinarrian. Zer esanik ez daukala ikuspegi oso androzentrikoa, ze eskola erotemplu hauen funtsetako bat zen, gizonezkoak estea maitasun kontuetan. Gizonezkoeri eskaintzen zitzaien hezkuntza teoriko eta praktikoa zeuden perbertsio guztietan, eta mundura irten zitezkeen jakitun. Eta bere beste maximetako bat zen arkitektura hiztuna izan behar zela. Zuk kanpotik jakin behar zenuen barruan zer gertatzen zen. Eta kasu honetan, volumetriak eta perspektibak eta pixka disimulatuta, baina argi dago, bere arkitektura implantak hitz egiten zuela. Eta, azkenean pixkat hori ez, planteatzen zuen alako gozamenerako eta hori zentzumenak zentroan jarrita, termak, bainuak, gelaskak eta hori zen programa, hau zen sekula eraiki. Baina, utopia sexual edo benetan iraultzailea, heldu zen Charles Fourierekin, berak proposatzen zuen gizarte antolatzea, berak deitzen zuen mania sexualak, manien erofilien arabera. Eta egin zuen alako katalogazio itzel bat, eta heldu zen konklusiora 1620 pertsonetako unitateak egon behar zirela, ze hor mania ia guztiak topatuko ziren, eta manien multzokatze horrek mugituko zuen, hori izango zen,
bere proposamenaren motorea. Hau, esperimentu, berak kriston lanketa bat egin zuen, de hecho, liburu baten garatzen zuen guzti hau, eta ikusten duzue, bera 1827an hil zen, eta, liburua, ustot 1967an argitaratu zen lehenengoz, lehenago inorrezen atrebiduko ero horko joia guztiak kaleratzera. Eta orduan, proposamen bezala zan, 5 kilometro karratuko eremu bat, zituen 3 hegal, 3 solairu, eta hegal batean zeuden makineria zaratatzuak eta ume zaratatzuak, beste hegal batean zeuden jarduera isilak, eta 3. hegal batean zeuden halako ekintza sozialak, eta... ezer esanik ez zela, bere maxima zen, norberak entzun behar zituen bere behar individualak, eta behar individual horien batura zen azkenean pixkat motore kolektiboa edo. Ez da bakarrik erekin multzo bat, ze azkenean badago gero sakonago azalduko dizuedan plantamendu guztiz politiko bat, eta galeria kale batzuk hor ikuste dituzu gurutzatzen direla, eta horiek berarentzako ziren oso elementu garrantzitsuak ze. Hartzen zuen oinarri bezala, Palais Royal eta garaia hartan, Pariseko auzo gorrian gertatzen zen efervescentzia hori, jendea topatzen zela, eta ziren trantsizio tokiak eta beretzako ziren nuklearrak eta oso sugerenteak. Proposatzen zuen baita, ze materialekin eraiki, izan behar ziren material ez oso onak, ze, klar, hau zen prueba bat, eta gero, falansterio mota bakoitza, joango ziren perfekzionatzen dimentsioak, eta izan behar zuen dena, neurtua. Eta proposamen politikoaren inguruan, bera zegoen industrializazioaren superkontra, iruditzen zitzaion oso deshumanizatzailea, lan espezializazioaren kontra, lanaren... liberalismoen kontra, patriarkatuaren kontra, eta familia eta monogamia figuren kontra. Eta, berak, proposatzen zuen, askatasun sexuala, kooperatibismo integrala, lanaren aniztasuna, emakumearen askapena eta jai gozamenaren printzipioak izatea, komunitate hori mugitzen zutenak. Orduan, garapen ekonomikorako eta gizarte aldaketarako programa bat planteatzen zuen ze, eraikin hauek kokatuko ziren nekazaritzaren muetan, beraiek ekoitziko zuten, gero jango zutena, beraiek eraldatuko zuten, eta ez aizia eta ez lana, eta batez ere ez lana, ezen egin behar zen zerbait. Aukeratzen zen zerbait zen. Ze, zure tendentziaro, maniaro, filia horiek zituzten beste pertsonekin elkartuko zinen, eta orduen zueri gehien interesatzen zaizkizuen gauza horietan jardungo zenuten. Eta orduen zan alako, desioek mugitutako proposamen bat. Zeberetzako hori estatu kontu bat izan behar zen. Plazera, desioa, sexualitatea, zentroan egon behar zen. Garatu zuen programa bat oso zehatza, entretenimendu erotiko gastrosofikoena. Ordutegiak, protokoloak, dena, super zehatz. Bertan, loturak sortzea eta harremanen ugaritzea, esan mugatzen sexu praktikara, zezke, sexua izan bazen zeharkakoa, gauza guztietan. Orduan, berak ez zuen ulertzen gauza estanko bat bezala. Orduan, sexualitatea bizitza kolektibo horretan integratuta egongo zenez, senar-emazteen figura desagertzen da, ze egongo dira bizikidetza unitate batzuk ero, pertsona bateko erabiko, baina individuan oinarritzen zen kontua, orduan hori esen existitzen, ondorioz bere ustez adulterioa esen existitzen, eta monogamia uste zuen izango zela zerbait superarraroa, ze maitasuna kontsideratzen zuen pasio oso komplexu bat. Orduan ez zuen ulertzen hor, hori aukera bezala, aukera orokorrero, hegemoniko ero bezala emango zanik. Orduan harremanak ziren poligamikoak, ero omnigamikoak, eta
Eta, beste kontu interesgarri bat, planteatzen zuen baita, egongo ziren maitasun karitatiboa praktikatzen zuten bolundrez talde bat, bermatu behar zen, bertako biztanle guztiak, sexu harreman minimo bat izatea. Orduan, adinagaitik edo ezgaitasun bategaitik ero, zure gogoz kontra sexu baraualdian bazauz, ez, dautalde bat, eta hori soluzionauko dotzune. Osea, berak hori superargi ikusten zaben. Eta, bueno, pertsonaje oso interesgarri bat, igual ez nahi luzetzen beste, baina hori, parafilia sexualen, azkenean ikertzaile zorrotza, dena katalogatu beharreko horretan, eta beretzako denak ziren ongietorriak, eta gainera estimulatzera gonbidatzen zuen, eta jendea elkartzera. Eta izaten bazenuen, alako, mania sexual ditzen ziren berak, mania bat oso minoritarioa, orden planteatzen zen mundu mailako konbentzioak sortzea. Ze, klaro, zer gaitik galdituko ziren pertsona horiek hor. Eta gero hori, gurasotasunan inguruan bai, ez? Azkenean, aitatasuna zehaztu gabea zenez, orduen aurra komunitateak zaintzen zituen, eta abar. Eta hori, 1977an norbaitek argitaratu zuen ideia guztionen konpendioa. Kontua da, hau, bera tal kual ezela eraiki, baina, ideia honek izan da, ez dakit, oinarri edo, ondoren etorri diren beste hainbaten proposamenetan. Eta, hauek dira biragarki, gustatu zitzaizkela pila bat, garaian, alako komuna batero, falansterio deitzen zena, zesan, falangero pertsona multzokatzea, gehi monasterioren arteko bilketa hori, horretako diru biltze bat, edo, fondoak biltze bat, hori eraikitzeko. Eta jartzen dago, ez? Organización del trabajo, komuna eredugarri batentzako, askatasuna, egia, justizia, harreman guztietan, eta bakoitzaren interes individualarekin batera dator, interes general horren bilaketan. Hau, gauzatu zen proiekturik, ez da gizela esan, Fidelen, hau jarraitu zuen proiektua igual izan zen, Godanen familisterioa. Bera zen enpresa gizon bat, eta, berak hori zetorren familia sume batetik. Orduan ikusi zuen nola bizi zen garai harteko langileria, eta iruditzen zitzaion oso egoera ez duina zela. Hortaz, esan zion bere buruari, egunen baten dirua baldin badaukat, honek ezin du horrela funtzionatu. Eta asmatu zuen estufa bat izan zela exito bat, orduan diru asko lortu zuen, eta bere fabrikako langileentzako hartuta Fourierren falansterio hori, egikaritu zuen familisterioa. Eta segaitik familisterioa, gauza askotan bestearen proposamena jarraitu zuen arren, berak ez zuen ulertzen, zelanke bakoitza bere kontura eta ze pasatzen da hemen, ez, unitate nuklearra da familia, ez dakiz zer, orduen. Horria aterrizajea, ez, esan izan hain. Eta gaur egun museo bata eta bizitatu daiteke. Orduen, jarraitzen pizkat, gurut ikusi zen badaroietan? Jarraitzen pizkat, ez dakit, idea ero proposamenen hor flash horretan. 18. mendeko beste referente bat, azkenean sexualitatea, espazio eta guztionetan, dekogu Sadeko Markesa eta bere Sodomako 120 egunak. Eta novela guzti hori kokatzen da Zilin gazteluan. Orduan, hemen daukagu gazteluaren oin planta, eta gehien interesatzen zaidanaro aztertuko dudana da kontakizunen aretoa, dela hau. Kontakizunen areto honetan, ez dakit ondo ikusten duzen hori da, planta da pixkate irudikapena. Hor dago tronu bat. Da tronu batek ditu grada batzuk ondoan, eta gero dago espazio bat, eta daude 4 ganbaratxo aurrean, eta berdina, ez? Alako grada bezalako batetik, eskia batetik iristen zara, hor otomana batzuk eta daude, eta gero bietan ikusten da zelan atzean gelditzen den beste espazio laukizuzen bezalako bat. Azkenean, pixkat, kasu honetan, panoptiko
lehen ikusitako panoptiko horren ideia egiten dena da sexualizatu, eta egiten dena da papiskat rolak trukatu edo, ez? Ze ez da nik ikusten dut eta ez nauzu ikusten baizik, eta nik ikusten zaituztet, zuek ikusten nauzue, eta hori denoi gustatzen zaigu. Ez? Osea, piskat hortik doa. Eta ez dakit hori novela irakurri duzuen, bueno, bertan munduko detaile guztiekin deskribatzen da, bai espazioa, telak, erabiltzen dena eta dena, eta labur bilduz asko, badira, 4 libertino elkartzen direnak, doazena Gaztelonetara, eta bueno, jente pila bat eramaten dutena, bakoitza ditu, bari, uste dute, emazte alabak eroditzen direna, gero bestalde batetik neska taldeak, mutil taldeak, eramaten dute baita talde bat sukaldatzeko eta zerbitzatzeko eta etxea eta santolatzeko, eta 4 emakume direla maitasun kontuetan ekspertak ero direnak, eta orduen gauero ordu berdinean, hor, emakume jakintxorietako bat jartzen da, eta narratu egiten du, da alako perbertsioen gradazio bat, hasten dela gauza oso lait baten, eta bukatzen da, sadismoaren jaiotza azkenan hemendik dator, osea, top. Eta, de hecho, hor ikusten da tronuan alde bietan daudela zutabeak, eta ez dakit ikusten dituzuen pintxoak eta ez dakiz zer, horrek azkenien diez zigor zutabeak. Eta, kontua gorantza doan enean, 120 egun eta gau dira, orduan, klaro, emakume hori hasten da kontatzen, horren helburua da, libertinoak joatea berotzen eta tal, eta gero beraiek aukeratzen dute, hortik bere buruan sortutakoa, norekin zer nola, ia otomana horietan denen aurrean egiten duten, edo gelaskara sartzen diren, eta azkenean, novela hau izan zen, nik uste, arkitektura esan sortu, baina arkitektura asko sortu zen novela honen arira. Eta batez be hori, estrategiak, plantamentuak eta holan. Eta oin, bideotxo bat. Hau da, 2. blokearen hasiera. Zaina? Playboy's progress. Playboy enters with friend after an evening at theatre. Playboy removes friend's wrap, confidently assures self she didn't really come to his apartment to eat. Friend asks about food. Playboy puts romantic Glenn Miller records on phonograph, selects only LPs. Friend wanders off towards kitchen. Playboy mixes cocktails with spiked olives. Friend returns munching chicken leg, accepts cocktail and downs it in single swallow, olive and all. Playboy pours another round, begins reading aloud from This Is My Beloved. Playboy pours a drink, passionate embrace on couch. Playboy reads selected passages aloud from Kinsey Report. 50% of females indulge in premarital intercourse. Females who have relations make better adjustments after marriage. Pours another round. Passionate embrace on corner. Passionate embrace on balcony. Friend is still hungry. Passionate embrace in kitchen. Playboy excuses self in order to change into something more comfortable. Puts on lounging robe. Checks to make sure he's wearing clean underwear. Playboy mixes more drinks. Puts 2 spiked olives in Friends. Passionate embrace near phonograph.
Friend excuses herself to go to John, refuses passionate embrace there. Playboy pours another round. Friend is still hungry, staggers into kitchen. Another passionate embrace on balcony. Playboy suggests they adjourn to bedroom. Friend slaps Playboy's face, says she's not that kind of girl. Playboy considers tossing her off balcony, decides against it, returns to living room in search of address book and suitable after midnight phone number. Friend returns to living room with comment that it has started to rain. Picks up Kinsey report, wants to know where it says that about 50% of females. Playboy wisely decides to play it cool, ignores question, makes vague observation about the day's stock market instead. Friend wants to know where it says that about females making a better adjustment after marriage. Playboy feigns disinterest, remarks that the Yankees had an excellent afternoon, wanders off in the general direction of the bedroom. Few moments indecision as Friend considers returning to kitchen for more food, follows Playboy instead. Playboy tosses address book into corner. Curtain. Bueno, hurrengo blokearen titulua da Playboy. Zein badau pantalla kompleta, ez da? Itzaren barkatu, Pantalla kompleta etxoa. Ederto, pantalla oso. Tak, bale, eskerrik asko. Bueno, orduen. Pizkatxo bat, hori, 18. mendetik ero bagatoz, ez? Hor sortu zielako gauza batzuk oso esanguratsuak, nik uste gaur egungo ikuspegi askogaz lotuta baita, eta beste batzuk bidean galdu diez, nik uste Fourierren eta alako proposamenak urte asko egon direla horre aparkatuta, eta konturatu naiz, ja bere garaian, erakusketa honen inguruan hasi nintzenean ikertzen eta irakurtzen kataloga eta Playboytaz hitz egin gabe ezin dela arkitektura eta sexualitatean inguruko hitzaldi bat eman. Orduan, Playboy aldizkariaren lehen aleak esaten zuen. Batzuek esaten dute gizon bat epaitu daitekela bere etxean dituen altzariak ikusita. Eta beste aipu bat da, baliteke Playboyko intsignia zera izatea. Gizon bat aldatu nahi baduzu aldatu apartamentua. Hemen ja, jaisten gara eskalaz, eta pizkat, bloke honen, ez dakit, ideologa ero bezala, bai erakusketan bertan eta katalogoan Beatriz Colomina denarren, pizkat Paul Preciadoren hitzauek ere ekarri nahi dituen, berak baduelako liburu bat deitzen dela Pornotopia, arkitektura eta sexualitatea Playboy aldizkarian gerra hotzean zehar, eta azkenean bera arkitekturaren teorian doktoratu zen, karrera mailako sari berezia jaso zuen, eta Beatriz Colominaren zuzendaritzapean ikerlaria izan zen, hasi que seguro hor, bata bestari elikatuko zirela, azkenean. Playboyen jaiotzatik bertatik daude oso lotuta sexualitatea, arkitektura eta diseinua. Pixkat plantamentoa da, arkitektura ez da aldizkarian azaltzen den zerbait, baizik eta da aldizkariaren engranajea bera. Aldizkariaren arima arkitekturak egituratzen du. Eta banaezinak direla fantasia sexualak eta fantasia arkitektonikoak. Eta batezia ero litzateke arkitektura bilakatu zela playmateak beraiek baino erakargarriagoa. Garaiko hainbat pertsonen iruditerian. Playboy arkitektura hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu barrualdeaz.
barrualdeak datozkigu burura. Eta beraiek ere oso kontziente ziren horrena eta lehenengo alean esan zuten. Guk barrualdeataz hitz egingo dugu eta oso harro gaude gainera. Eta oso harro gaude ze garai hartako gizonezkoentzako aldizkarietan antza badenak ziren alako sastrakartean edo ibaia gurutzatzen eta zeuden aventurero, istari alako, eta beraiek ez. Beraien habitat naturala zen hiri apartamentua. Eta gainera, harrapaketaz baino gehiago arduratzen ziren amua eraikitzeaz. Orduan, apartamentua bera bilakatzen da alako ardatz bat, bai aldizkarian eta bai aldizkariaren komunitatean. Hori pixkate ikusten da, hau Hugh Hefner da, duela urte batzuk, 1953an, eta berak aldizkariaren lehenengo alea aurkezteko aukeratu zuen barrualde hau eta aukeratu zuen ziloi hau, Womcher, badela utero aulkia. Eta gero izango dela oso ikoniko aldizkarian zehar. Eta azkenean beti lotuta egon izan dira, badibidez kasu honetan Butterfly Chair izan zen diseinoko ikono handietako bat. Edo eta kasu honetan atzean daudenak dira Tulip Chair eta Tablea eta claro, hauek beste kontestu baten jartzen dituzu eta benetan gaur egun diseinu modernutzat hartzen ditugun elementuak perfectamente enkajatzen dute. Edo de hecho, agian horrela lotzen ditugu, gu ere iruditeria honekin eraikiak izan garelako. Eta hau da lehen ikusi dugun bideo hori, ze pixkat guzti honen puntu gorena lortu zuen, 5. alean atera zuela diagrama bat, azkenean egiten zuela alako koreografia batero planteatu ero zen eskongabe gizonezkoentzako eskuliburu bat beraien presa edo ohera eramateko. Eta orduan, zegoen dena guztiz estudiatuta. Osea, lehen entzun dugunean bideoan, entzun dugun musika ambientekoa, egiten den rekorrida, ez dakiz zer, osea, dena beraiek planteatzen zuten, aurrez pentsatutako artifizio bezala, inkluso ze liburu, ze aipu, ez? Eta guzti horrek egiten zuela zen, alako bi norabidetako laguntza bat edo, eskongabe horien konkistan, Playboyek esaten zuen, diseinatzaileak lagun zirela. Horko elementu bakoitzak. Ezela kasualitatea, hor identifikatzen baduzu, Butterfly Chair hori eta gero doa ez dakinora eta pasatzen da ez dakitze zilloitik eta orduen musika eta horri garrantzi handia ematen zieten. Sedukzio dantza bat bezala planteatzen zuten. Eta orduan, top izan zen, 1956an, Playboyek egiten duela, berak diseinatu lehenengoz apartamentu bat. Eskongabe arrakastatzu horrentzako. Eta bilatzen dutena da, kakotzen artean etxe gehienak emakumeak dekoratzen dituzteneko ideia horri buelta eman, eta barrualde maskulino bat, alako konkistatzaile, arrakastatzu eta guzti hori eraiki arkitekturarekin eta altzariekin. Eta testu bat planteatzen zuten. Gizon guztiek etxe propioa izan nahi dute. Kapela zintzilikatzeko leku bat baino gehiago, gizon orok bere domeinua izatea du amets, berea bakarrik den espazioa. Playboyk goitik bera diseinatu, proiektatu eta dekoratu du hiriko eskongabearentzako atiko bat. Bizitza honaz gozatzen duen gizon bat, arte bizietan aditua, baita janari eta dari kontuetan ere, eta bi sexuekin ondo konpontzen dena. Gizon bat, agian, zure antza handia duena. Eta hemen duzu giltza, eta hor literal, giltzak. Elkarrekin erabil dezagun eta az gaitezen aurkikuntza bidai honetan aurrera. Orduan, planteatzen direnak dira alako etengabeko entretenimendu paisaiak, garai hartan azkenean guzti hau zen modernitatea, luxua, eta bertan zegoen elementu bakoitzak eta denak identifikatzen zituzten, bai diseinatzailean hor zen, bai fabrikatzailean hor zen, bai zein zen bere prezioa eta nun erosi zezaketen. Orduan, hortik, honekin, izan zen 8 horritako erreportai bat, Playboyko bizitza guztian baino
arrakasta gehiena lortu zuena. 100 karta jaso zituzten irakurleak informazio gehiago eskatuz honen inguruan. Eta orduan hasi zuten serie bat, bestelako etxeekin, asteburu pasa egiteko, edota terraza bateko patio bat, eta bar. Hau aipatu bezala, honek Playboyeko horriak dira azkenean, eta hau ere bai, doble bat. Nola elementuek, beti sexualizatuta noski, kasu honetan zein den, igual argiztapen egokiena zure konkistarako, eta hainbat. Eta baita joku honetan sartzen ziren diseinatzaileak eta arkitektoak beraiek. Hemen dago bakoitza berak diseinatu duen aulkiarekin. Orduan, beste pausu bat eman zuen, barru, lerro zuzen horien barruan jarritako diseinuzko elementuetatik aratago, Playboy etxe bezala hasi zirenen aurkezten garai hartan arkitekto esperimentalek egiten zituzten eraikuntzak. Hauek existitzen ziren da Playboy intzako zen hori. Eta hori izan Playboy etxe bat. Eta orduen, irakurlak enkantauz, eurek enkantauz, eta arkitektoak enkantauz. Esan gurutzutke hor, sortu zen horrelako ekosistema bat, denak denekin elikatzen zirenak. Adibidez, perfecto. Eta pixkat, bardine, eta dana deskribatu eta ez dakiz zer, eta deskribapena gainera gero eta zehatzagoa izan, orduen irakurlarengan gero eta gogo edo gehiago sortzen zuen alako desira zirkulo bat sortuta. Eta, hau adibidez da, 5 piezako besaulki baten aurkezpena edo, ez? Eta, kontua zer da, orain arteko guzti honetan, hausnarketa bezala, emakumeen presentzia ez da egon. Eta erakusketa honek agerian ipintzen duena da hori, emakumeen jarduna, arkitekturaren jarduna, gizonezkoen eskuetan egon dela urte luzez, eta gozamenerako proposatu diren espazioak gizonezkoek eta gizonezkoen iruditerrietatik sortutakoak izan direla. Eta hori Beatriz Kolominaren hitzetan da, emakumeak badaude noski, baina berak deitzen die arkitekturaren mamuak. Zeberak esaten du, lantalde guztietan daude, proiektu guztietan daude, baina gero egiletzan desagertu egiten dira. Eta oso kasu, argia da, lehen erakutsi dizuedan diseinatzaile horien argazkian, badago bikote bat zegoen oso famatua diseinatzaileen Estatu Batuetakoa ziela Charles eta Ray Ames, Amestarrak. Eta oso aitortuta egiletza beti konjuntua zela eta ez dakiz zer. Eta kasualitatez, Playboyeko artikulu horretan, emakume hori desagertu egiten da berriz ere. Eta pixkat, adierazpen kulturala eta intimitatea lotuta, eta iruditerio hauen eraikuntza, nola kultura adierazpenak norbanakoan erabaki intimoetan eragiten duten, ez? Eta Rosa Ferrek esaten du, fantasiak eraikuntza kulturalak direla. Eta berak adibide buruan jartzen du hau, postariak beti deitzen du birritan pelikulan, Jessica Lange eta Jack Nicholsonen arteko eszena sutsu hori eta gero, botatzen zaitut mai gainean, da berdin zait zer dagoen hor, eta 80ko hamarkadan fantasia espazial nagusietako bat hori bilakatu zela, sukaldeko mailak. Eta, azkenengo zatia, emotu ez pena osarin jote, baina osarin joan barnaz. Azkenean doa lotuta, ikusi dugu orain arte, nola pentsatu izan diren sexurako espazioak, ero desioenak, eta hainbat. Baina realitatea da, oso arkitekto gutzik eraiki dituztela proportzioan sexurako edo berariazko espazio horiek. Eta gehien bat alderantziz direla, hau da, erabiltzaileek apropiatzen dituztela arkitektura normalagoak ero eta bilakatzen dituzte sexurako espazio. Eta orduan, burura etorri alzaizkigu, parkeak edo hondartzak edo komun publikoak, eta azkenean betidanik hiriek izan dituzte alako espazio kodifikatu batzuk non, ondo ikusita egonez diren eta praktika guzti horien isla edo, bertan eman den, ez? Azkenean garapen espaziala edo. Eta, eguneroko bizitzaren eskape burbuia horiek, isla sexualizatu bezala kasi ulertu aldirenak, eta non denporak, ez dakit, beste modu bat hartzen duen, zoaz komun publiko batera, baina zoaz komun publiko batera, hor denpora gelditzen da eta gauza gertatzen dira. Eta hori, Stephen Marcusek pornotopiak deitu zituen espazio horien adierazle dira.
Eta gero, beste Paul Estebek lantzen du, eta oso kuriosa iruditu zitzaidan baita, nola diskoteken fenomenoa izan daiteken kombinazioak soinuaren teknologia, argiaren teknologia eta gero sustantzia psikotropikoek, alako sortzen zutela plazeraren desplazamentu bat, ez? Zan alako gozamen desplazatu bat, eta hori horren sorrera izan zen, Nueva Yorkeko 70. hamarkadako dantzatarako klub horietan, teknologia hauen probak eta sartzen hasi zirenean, adibidez argiena eta guretzako gaur hain normala dien soinu ekipoak eta, horrek ez diez hainbesterako, horrek soinu horrek zeharkatu egiten zaitu, gehi argiak sortzen dizute zugan baita beste estimulo bat, eta gero sustantziak hartzen baldin badituzu horregaitik ingurune psikosensorial bat sortzen da, non arkitektura den bakarrik hori jasotzen duen kutxa bat, baina hor gertatzen denak, eta azaltzen du nola, garai honetara arte, argistatzen zen bakarra zen protagonista, eta ilunetan gelditzen zena zen publikoa, eta garai honetan hasten dira, publikoa ere argistatzen. Orduan begira dagoena ere begiratua izan daiteke. Eta fusionatu egiten da, alako publiko eta protagonistaren arteko muga hori. Eta gainera, esen beharrezkoa interakzio fisiko bat, ze hemen sortzen ziren giro horiek, zirela alako esperientzia erotiko kolektibo bat. Zela, maitasun abstraktoan egita bezala, eta niri asko gustatzen zaidan hitz bat erabiltzen du, orgasmo kubista bat izatea bezala, azkenean delako... Gero, gaur egunean, badaude artistak, non dauden lantzen prototipoak, modu hau adibidez deitzen da, makina de inmersión total. Eta orduen, bilatzen dena da, makina batek estimulatzen zaitu, zuk hor daukazu gainera, realidade virtual bat eta ez dakiz zer, eta hor, dena libre. Eta artista honek, esaten du, nola gaur egun badagoen zibersexo pasiboa, gero semiaktiboa, zezuk ez duzu interaktuatzen beste pertsonekin, baizik eta animazioekin eta horrela, eta zibersexo aktiboa. Eta horretan destakatzen du Second Life. Ez dakit ezagutzen duzuen, nik orain ezagutu dut. Eta orden, Second Life eta honakoek, antza direz, orain paraiso bat, pixkat Fourierren hitzak erabiltzearen, mania sexualena, zezuko sortzen duzu zure abatarra. Eta zure berdinekin elkartu zaitezke eta 1000 komunidade mota sortzen dira, gainera, kustomizatu ditzakezu gorputzak eta espazioak eta dena, eta hori da alako sexualitatearen azkenean beste despliege bat bezala. Horrekin lotuta, eta jamaitzen hau, baita aipatzen da, hau da Army of Love deitzen den proiektu bat. Katalogo honetan aipatzen da 2012an Ingo Nirman idazleak proposatu zuela Marti Kaliala arkitektoarekin espazio bat, non gaur egungo erakargarritasun, edertasun eta gaztetasun estandarrak betetzen ez dituzten pertsona horiek, beraien artean topatu alziren, hori, ezgaitasun fisiko bat, edo psikikoa dituzten abarne, eta topaketa horietarako espazio. Baina, gero idazle artista honek eman zuen beste pausu bat, eta gaur egun dauka proiektua deitzen dela Army of Love maitasunen armada, eta Karolinskirekin batera dokufikzio bat atera dute, eta Fourierren maitasun karitatibo horien islaero jarraituta, adin eta itxura ezberdinetako soldadu erregimendu bat proposatzen du, baina bizitza realean, eta webgune bat dago, eta zu alistatu zaitezke, harreman intimoak izan ezin ditzaketen horien bakardadea beretzako gaixotasun sozial badelako, eta horri erremedioa jartzeko. Orduan, hausnarketa bezala, norantzagoaz gaur egun? Azkenean, realitatea da, gaur egun teknologiak espazioak sortzen dituela. Eta gustatuko litzaidake bukatzea Rosa Ferrek esposizioko komisariateko batek egiten duen hausnarketarekin, ziruditzen zait oso pertinentea. Da berak esaten du, gorputzaren eta sexualitatearen etorkizuna, hein handi batean, lanaren, ekoizpenaren, kontsumoaren eta denbora izateko duzun gaitasunarekin oso lotuta daudela. Adibidez,
aplikazioa gaur egun topalekua direla bere hortan. Topaketak errazten dituzte, baina gaur egun badaudela perfil batzuk non espazioa diren, zuko sortzen duzun zure buruarekiko fikzioa, zure gorputzarekikoa, ja hori bere hortan ere bada eraikuntza espazial bat. Eta nola, 21. mendeko desioa dagoen oso bideratuta, bestentzat desiragarri izate horretara. Eta lehen zuk aipatu duzuna, nola gazten artean maitasun erromantikoaren presentzia hori, beraiek alde guztietatik bombardatzen dituztelako, nik uste hori eta hipersexualizazioa. Osea, da, ikaragarria. Osea, googleatzen duzu eta eske beldurra handia ematen du. Adibidez, kasu honetan eskumakoa da Estatu Batuetako 12 urteko modelo bat. Orduan, beraiek hau supernaturalizatuta daukate, eta gero horrek sortzen dituen arazo guztiak ja pasatzen bagara, ez dakit, hazkuntza pertsonalaren planora, Osea, ze desenkaje zorrarazten dien, ez dakit, emakume sexy papela egitea eta dituzu 13 urte eta egual nahi duzu egin negar bultzagin zaituztelako, osea, badau hor halako deskonexio itzel bat. Eta hori ematen du, posik egon bat zarela eta sexia zarela, nik uste hori dela beste, osea, sartu den elementu bat oso gakoa dena guzti honetan. Eta Rosak esaten du nola ematen duen kontzientzia individual pilo bat nahi garela batu interneten, aplikazioen bitartez eta holan, eta baina karo, zuk nahi duzu bilatu intimitate eta erabiltzen duzu plataforma publiko bat. Eta esaten du berak, orduen hori zer da, masturbazio kolektiboa, horrela hausnarketa bezala. Eta mendebaldeko testu inguruan, baina permisibidadea ero ez dela transgresioa, osea, dau dana guztiz desmadraute, ez dut esaten horre, ez dakit diskurtso purista batetik, baizik eta benetan uste dudelako gauza guzti hauek gizartean badutela bere isla eta bere desenkajea, eta aipatzen da sexuaren liberazioa beharrean, sexuaren liberalizazioa, eta zelan sexua gaur egun kontsumoarekin superlotuta dagoen, irudia kontsumoa, eta berak proposatzen du, dabia da azken ideia, nola, 60-70 hamarkadako ikuspegi horretara, revoluzio sexualaren ikuspegira bueltatuko litzateken, ze bertan, esen bakarrik sexu harremanen liberazioa lantzen, baizik eta aldarrikatzen zela, denbora bat, gorputz horiek elkarrekin topatzeko. Eta orduan galdetzen du, eta zein da gaur egungo plazererako denbora, gure orduak balin baditugu banatuta, produzitzen edo kontsumitzen. Listo. Eskerrik asko, Leire, oso interesgarria. Irikiko dugu galdera txanda bat edo saio ireki bat, eta ia da, bai Leireri edo Janeri edo Joneri ere bai, nahi izatera zerbait komentatu edo zeuren buruak ikuste ote dituzuen gaur goizean esan ote diren gauza guzti horietan edo rekonozitzen ote garen edo kritikaren bat edo zuen txanda nahi baduzue. Lehenik eta behin eskerrik asko, lagun batek esaten du euskaldunok eskerrak emateko esaten dugu mila esker, baina nik gaur esan nahi dut mila esker, ez da, esan nahi dut oso interesgarria dana. Gai bat atera nahi dut, Oianek aipatu duena, sopelako proiektuan galdetu dietela edertasunaz, alaitasunaz eta lasaitasunaz. Bai, eta edertasunarenak eskatu nau. Claro, hau esatera noana, Xabierrek barkatuko nau, baina, ni basaurikoa naiz, eta basauri da herri itxusia. Edertu den herri itxusia, baina itxusia izan da, eta horrek eraman gaitu, esango nukenik, oso konbatiboak izatera. Osea, Oianek aipatu duenean, Ciudadanosena, pentsatu dut, hemen gauden askok, ideologia moduan, fantasia moduan, daukagula urbanizazio hori, edo antzeko bat, fantasian. Eta
ez naiz luzatuko, bakarrik galdetu nahi diot Oianeri, edo bota nahi dut, ze nik usteot, zoriontasunaren inguruan badaukagula ja ideologia hori pizka bat kritikatuta, edo behintzat hor gaude, baina edertasunaren inguruan ez, eta edertasun aplikatuta irira, aplikatuta pertsonei, orduan, galdetu nahi nion, edertasunarekin zer egiten dozu nik bi etxetan bizi naiz, bata da Donostin gela zistrin bat, eta beste bat etxe eder bat. Eta zistrinean nagoenean esaten dut, oso ondo datorkit niri etxe zistrin honek, pizka bat konpentsatzeko konservadurismorako joera, ez da? Eta horretaz galdetu nahi nizun. Ja, kasi debate filosofiko-politiko bat da, ez? Ez, nik uste dut azkenean edertasunean bebai hor eredu asko dagoz, ez? Edertasun burgesa edo edertasun komunista edo, ez? Azkenean formak edo irudiak edo figura asko etorrela zaizkizu burura zuk edertasun hori pentsatzerakoan, ez? Ni bai pentsatzen dut, ni bai, nik irakurri nuenean terraza duen persona bat edo jardina duen, esan nuen, hostia, kolega, ni nahi una potencial botante nire barruan, ez? Baina nire, nik uste dut edertasunerako eskubidea, edo edertasunean bizitzeko, hori da espazioa bezala, ez? Etxe bizitza gero eta txikiagoak egiten dira, gero eta optimizazio logika batetik ikusita. Baina nik uste dut, berreskuratu behar dugula, etxe handi bat izateko eskubidea. Ze gainera gero, zu personalizatzen baldin baduzu diskursoa, no funciona, baina persona guztiak etxe handi bat izateko eskubidea badute, orduan lurralde osoa etxez beteko da, ez dakiz. No. Baina ezke justu etxe bizitza politika estatu espainolean, eta ez Europan alkilerra da nagusi. Europan bi edo hiru etxe bizitza izatea oso arraroa da. Estatu espainolean bi edo hiru etxe bizitza izatea oso normala da. No? Frankoren del proletario el propietario mezu hori erreproduzidu eginda, eta hori territorioan, esan nahi dut, azkenean, eta ze pasatzen da, logika horretan ez dago espaziorik jendeak etxe duin bat izateko, baina ez da egia, badago espazioa, lo que pasa que espazio hori, potere harreman konkretu batzuei erantzunez, gutxi batzuk daukate, privilegioa, edertasunaren privilegioa, espazioaren privilegioa, gutxi batzuen eskuetan dago. Eta gehiengoa gaude etxe txiki batzuetan, sartuta, hori argi gabe, edo berdegune eroso edo kalidadezko berdegune edo plaza edo kale batekin kontaktua izan gabe, orduan, nik uste dut edertasuna bebai kolektiboki bizi aldala ere bai. Ez? Nik azkenean terraza baten pentsatzen dugunean da aurrean terrazak deko guzelako, edo jardin bat burura bat atorkigu da, aurrean jardinak deko guzelako, baina beste eredu komunitario batzuk sortzen baldin badira, adibidez, oin dela gutxi bizitzen sartu diren Laborda, Bartzelonan, sortu etxe bizitza komunidade bat, cesión de uso modeloan eta alkar bizitzarako eremuan fundamentatzen den proiektu bat da, eta nik ordeko da zen laguna, orain beraiek bizitzen ari dira eredu hori eta deskubritzen ari dira zenolako, espazio eta denbora berriak sortzen diren, zainketen inguruan, alkar banatze kolektibotasun hori nola garbiketan, elikaduran, zenolako dinamika berriak sortzen diren, eta horrek bebai, espazioak nola ahaltzen daben hori sortzea, edo ez. Ez dakit erantzun dizudan, baina. Beste norbaitek? Nik oianeri galdera oso inozente bat egin nahi diot. Bizigaren etxe bizitzetan, pixuetan eta hori, oso galdera, igual esango diazu, galdera horrek ez da ezankataz buru edo txorra bat esaten naizea, baina realidadean bizigaren etxe horietan, egin daiteke etxe horiek etxe bizitza feminista bihurtu, arkitektonikoki hain naiz, badakita aldaketa zera dala, baita ere harremanen noski jakina. Iguali dibortziatu inbartzea, eta ez da izan bagauza inbar dituzu, baina hori egin aurretik arkitektonikoki egin liteke, ez dakit, kontzeptu batzuk egon daitezke esateko etxe bat nola antolatu izan dadin,
ez dakit, espazio propioak eta komun, ez dakit, Bai, nik uste de hecho ez dala egin aldan, baizik eta egin behar dugu. Osa, azkenean nik uste hiriak geroz eta gehiago barnera begira, no? Osa, eraldatzen ari dira barnera begira, ez azkunde logika batetatik, behintzat hemen, eta orduan hori egin beharreko lan bat da. Osa, pentsatu behar dugu, ditugun etxeetatik abiatuta eta ditugun urbanizazio eta... Claro, Madrilen pizka bat dakagun edo izango duten erronka hori da, ez? Osa, claro, ja, proiektu liberal honek eraiki duen hiri eredua nola moldatu beste eredu bat sortzeko. Osa, ezkenean formak, ja badeko guz, baina nik uste formak aldatu aldirela, ez? Eta etxeak, por supuesto, aldatu aldirela, dibortzio aurretik eta dibortzioa eta gero. Bai, nik uste baietz. Azkenean gero, bastante, logika liberalak lantzen duen irigintza oso nahiko simplea, nire ustez nahiko simplea den enean, bebai nik uste nahiko simplea izango da forma horrek aldatzea, ez? Lo que pasa que nik uste egia dela lehengo gu aldatu behar dugu gure bildurrazko, pues adibidez, jabetzaren historia. Hori da, azkenean, jabetzaren historia estatu espainolean oso potentea da. Eta oso sustraituta dago, eta hori da inkompatiblea proiektu sozial eta justo batekin. Era bat, ezin da, jabetza izan eta gizarte justuago eta hiri eredu eraldatzaile bat proposatu. Eta hori, por ejemplo, zelan egiten dugu. Hori komplikatua da, ez? Zer egin ditugu, jabetza guztiak ezabatu egun batetik bestera? Erentziekin zer egingo. Hor dago zerronka batzuk, nik uste fizikoki errazagoa izango dela beste esparruetan, baina nada ere egin behar da, nik uste jarri behar garela gauza hauek lantzen, azkenean inoiz ez bagara hasten, inoiz ez gara helduko, no? Bizipen berri horrein formak ikusten, edo gu bai, gure gorputza beste modu baten sentitzen, eta beste modu bateko harremanak lantzen. Ez nire etorri pixka bat hortik, ez? Ari zinean izketan, uste nahiko barneratuta dago gula, hemen gauen guztiok ziuraski, espazio komunen, publikoen aldarrikatu beharra, kaleak, plazak, eskolak, merkataritza, tabernak, sareak ezapurtzea. Baina hainitzen etengabe pentsatzen zer egiten dugun gure etxeekin, ez? Ze esango nuke etengabe eta persistenteki mezu politiko-ideologiko sakon bat baldin badago gaur egun Securitas Directen iragarkiak direla, ez? Eta alde hortatik jabetzara iritsi gabe ere, egunerokoaren jabetzan, nire esperientziatik, nik ezagutu dut, nire ama eta beti ezagutu ditut, elkarren etxeetan biltzen. Etzian kafetegietara, juten etxeetan egoten zian 5 emakume eta 15 ume. Ez? Amonata zer esanik, ez? Nire amonata Iruñan bizi zian, hiri bateko auzoan, eta hien etxea, goizetik gauera, etzan isten giltzez, ez? Gero nire bezalantza beti da, non daude hor espazio intimoak, ez? Nik ezingo nuke, ez? Nire ama eta bizi zian bezala hor bizi, ez? Nolabait dena partekatzen, ez? Edo, bestelako espazio, norbere espazio batzuk eukitzen, ez? Baina bai ikasi dut azken urteetan, eta oso gauza sinplea da, nire etxe zikina erakusten. Eta niretzako izan da sekulako ariketa. Ez? Nire bizimoduak ez du ematen, hori ez, norbait datorrenean etxera, etxe hori ordenatuta, garbi, hau da, ustez minimoa dien baldintza hoietan egotea, ez? Eta beste erremediorik ez dugu, euki ziuraski alde hortatik, Hendaian bizitzeak ere, Hendaia alde hortatik igual nahiko ez leku berezia da, ez? Ez dago espazio komunaren aukera, bestera batera antolatzen da soziabilitatea, eta orduan norberaren etxea irikitzen duzu, edo bestela bakarda deziltzen zea.
Ez? Eta aukera horren aurrean, bueno, zure kakak erakustea, ez da hain aukera txarra, ez? Baina ziur aski etxearen beraren, norbere etxearen gaineko bizipena aldatzea, eta ez da erreza, azkenean horre suposatzen da, irudikatzen dezun guztia, dala zure imperfekzio etengabekoa, ez? Eta etxe desastroso hortarako atea irikitzen dezunean, ez da bakarrik gauzen egoera, baizik eta norberaren egoera desastrosoa jartzen dezula, ez? Besten begitara, ez? Bueno. Bueno, pixka bat etorkizunari begira, eta deigarri egin zaiten gauza bat, beak esan da, 80% populazioa hirietan biziko gehala. Hori datu bat, eta beste bat, nire kasu personalen adibidez ni bizi naizen herri hontan, bueno, herri hontan ez, baina Legazpin bizi iraun egiten do bai genero arrakala, baina bai langile klasea, hau da, auzoetan bizidan hori langilea garritzen do izaten, eta, bueno, ingenieros etxea deitzen zaie ere, orain dio ere, baino bizidien horiek ere klase sozial ezberdina dute. Orduan, galdera igual simplea, etorkizunari begira, nola haustura bat eman nahi diogu, bai? Baina nola, nondik hasi? Galdera behar bada da hori, nondik hasi? Bai, populazioa hirietara begira doalako, baina bai, klasea bizi irauten doalako, badakigu jabetza dela klabe bat, baina zer eta nola egin, nondik hasi? Hori da, ez dakit bukaera eman edo ez, baina, bueno, pixkat etorkizun hori begira, galdera, ordoa. Nik uste hor, jabetza eta klasearen arteko, klasearen lektura, klasea prekariadoa, deitu nahi aldiogu forma ezberdinetan, baina esken finean da autonomia falta, ez, badago, eta privilegioak nola banatzen diren, edo nun dauden. Nik uste, emakume behintzat nire perspektibatik etorkizunera eta hiriei begira nik uste bizitzaren defentsa sutsu bat egiten ari garela, eta batez ere kapitalaren erreprodukzioaren kontra gu bizitzaren erreprodukzioaren aldeko lan bat egiten ari garela, eta hor gu bebai alde batetik tema batzuk jarri behar ditugu aurrean, deskontaminatu behar gara, logika produktiboan sortzen diren tema horietatik deskontaminatu eta gu nolabait enpoderatu gure gai propioak eta gure agentzia politikoa izateko gaitasun hori. Eta gero nik uste dut, benetan iruditzen zait, momentu honetan ekologismoa eta feminismoa direla, ekologismoan eta feminismoan dagoz irautzarako aukera bakarrak. Eta bietan iruditzen zait emakumeon papela fundamentala dana, eta de hecho nik, grabatzen ari da, baina nik uste dut hor bebai talka handia egongo dela esfera politikoan poterean nun eta nor izango duen borrokatzeko, ez? Eta nik uste dut hor, nik uste dut politikoki bai, hau ikusten nahi dela, ezkerraren aukera bat dela feminismoa eta ekologismoa, baina ber, ze espazio izten diguten guri, ze potere izten diguten, eta potere horretatik gu zenbat potere kendu ahalko diogu privilegio dun klase, genero, egoerei, ez? Eta nik uste dut hor dagoela, baina desde luego nik uste dut bai emakume feminista izan behar du, argi izan behar dugula, gu potere hartu behar dugula, eta beste batzue poterea itzi. Eta bakarrik horrela sortuko direla benetako aukerak pizkat etorkizuneko hirietan bizitza posible izateko, eta nik esaten, bizitza posible izango da, zenbat eta gehiengoak posible izaten duenean, azkenean gutxi batzuk bakarrik posible izango baute bizitza eta beste guztien opresioan oinarrituta dagoen bizitza posibilidade hori ez da gure aukera, orduan.
Nik uste bai, erronka oso potentea daukagula, hori da nire irakurketa, momentu honetan. Bueno, igual bazkaltzen, nola zutik eta pintxoka jango dugun, igual baitare espazio egokia da eztabaidarekin segitzeko. Gero arte.